Mercosurrekin sinatu duen akordioaren aurka. Eta azkenik eta Vocento taldearekin amaituz, El Diario Vasco argazkia da nagusi hemen, Atletik eta titularreak dio mendekotasunerako laguntzaren balorazioak atzeratu egin direla Gipuzkoan, eta dagoeneko 2 hilabete baino ez direla igaro. Goizeko 7 eta 39 minutu jotzear direla, onaino gaurko azalen errepasoa. Informazioaren aria. Naiz irratian, zure ahots mezuaren zain gaude. Hartu mugikorra, sartu WhatsAppen, grabatu eta bidali 644-632-9944 zenbakira parte hartu ahal izateko. Piztu, entzun, Naiz irratia. Biok gaur ez daure, ezin ditut jasan, zure ioiek erantzun eskean oraindikan. Erantzun eskean zer egingo du, nik zer dakit ama. Goizeko 7 eta 51 minutu ditugu gaur bai, gaur puntual gabiltza Oinatz Aizpuru eta Lander Martinez, egunon. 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 Zer moduz aste azken goiza? Ongi, zure bai? Bueno, astearen erdialdean gaude, beraz. Bai. Gaizki ez? Ozik ez? Lander uste gaine gaur, ez dakit ze asmoa. Txango hando. Bai, abentura dakat gaur, abentura dakat, bai. Abentura, kalentura. Bueno, gaur txotxirekiera, ez, Lander? Bai, gaizki ez, hor nire saltxan bezala ebiliko nahi zorzi horrenik. Bai, gustatzen. Bai, zagardoa, bai, normalea, nahiago edo txuretekin lagunduta, baina, bueno, horri biliko gera. Lander, izango duzu, txuleta nahi baduzu. Bai, amaiketako bezala? Bai. Bueno, lotxagabea bezala jarriko nahi zorre. Txotxirekiera, zaloa egon za txotxirekiera? Bai, tokatu izan zaidu, bai. Eta, nola, a ber. Giro polita egoten da, aberriz, egia da hasieran izaten dela pixkat rollo, izaten delako, bueno, gaurre elkarrizketan aipatuko duguna, ez? Lander, elkarrizketa egitea tokatzen zaizu, apur bat, bueno, aurtengo guzta nolakoa izan den, eta azalpen guzti horrek ematen dituzte lehengo, gero landatzen dute zuaitz bat, eta ondoren dator nire ustez polita izaten dena, Petritegi sagardotegian, bertan egiten da txotxirekiera, lehengo dantza egiten dute, ez dakite esaten ze dantza den eta ze taldek egiten duen, baina euskal dantzaren bagian ez dakit. Eta gero, urtean urteko txotx irekiera arduradunak, edo ez dakite nola esan, ireki ditzen du lehengo upela,
gure sagardo berria oiukatuz. Aurten Euskal Selekzioko pilotaria itokatzen zaie. Joan den urtean nortzuk izan ziren? Gure zirkukoak. Bai, bai. Izan dira ere inoiz Jon Plazaola eta Itziber Garmendia. Eta horre egoten da saltza. Bai musika eta Bueno, interesantza dio landarri beraz jateko izan gaula, ezta? Bai. Saltza arraia saltxan bada ere aurrera, denarekin aurrera goaz. Bai, jateko kontu ez ari garela, jateko ez, baina edatekoaz, bai, Lander. Bai, gaurko tertuliak ekarri duan gaia, edariarekin ezagindik, edari deitu honi, baina edari energetiko ospetsu hauek, ez? Markak ez ditut aipatu nahi, baina denok ezagutzen ditugunak, 23 azukre mota desberdin dituztenak, Galiziako xuntak hartu erabakia martxoaren 7tik aurrera, isun potentea jartzeko adin txikikoei edariak salduz gero. Eta negoen pixka salseatzen ere berri honetan, eta ikusi dut, hau zentzuzkoa zera, da nik uste nuen jada neurria horretaz dola, baina neurri honen barruan bapeatzen duten adin txikikoak ere sartzen dira. Hori, nik uste nuen hasiera batetik, normala izango zela, azkenean erretzea bezala delako. Baina, ikusten dira, 3.000 euroko isuna jarri daitezkela adin txikikoi, hauen gurasoei eta establezimenduei, eta kasu zehatzetan ere 15.000 eurotara iritsi daitezkela isun horiek, adin txikikoi edari hauek saldu edo kalean heldu bati eskatzen badiote zerosteko eta heldu horrek erosten badizki edariak ere, isun potenteak, espero dira. Ez dakizpuk nola ikusten duzuen, ni egia esan ados nago neurri honekin, egia esan edari hauek askotan dira veneno modukoak. Bai. Oinatz, guraso zara, zuri tokatzen zaizu gaur. Ez. Ni atentzioa ditu izan dit beti, ez da egito, gazten, ez da egite dena da, igual zuek ni bino gazteagoa zeraten ez, ze joara da nolako edari edateko, ez? Ez da egit, lehen gehiago zen Coca-Cola, Kas eta bakigun ze, eta bain, Monster eta marka hau denak, eta usten, eritzen zait, ez da egitala den, bino gazten artean asko konsumitzen den zerbait den. Eta ikusita zer dituzten, ze osagai, uste dut ondo iruditzen zait neurriak hartzea, ez? Ez dakit, zuek sentsazio bazuten, zuen inguruan konsumitzen den, edo pixka gazten artean zabalduta dut. Nik uste hemen datorrela berriro hainbestetan aipatu dugun sare sozialen gaia. Nik lehenguzu txikiarekin ikusten dudanaren arabera behintzat, berari ere ez dizkiote usten horrelako edariak kontsumitzen, baina berak nahi ditu kontsumitu jakin gabe ere zer diren edo nolako zaporea duten, YouTube Shorts horretan edo beste hainbat telebistako ez dakize bideotan ikusten dituen bideoen gatik. Horrek bultzatutako beharritzan bat omen da. Bantza denez futbolariek, youtuberrek eta promozionatzen dituzte horrelako edariak. Eta gaur egun zoritxarrez gure umek ikusten dituzten edo dituzten erreferenteak horiek dira. Bai. Ni guztiz ados nago, eta da, oinatzak esan duenarekin ere, nik umetan, dero jutak inala ez dakit, guk antigon horrenekan benta berrin esparden da bat, eta nik erosten genuen Coca-Cola, ez Coca-Cola ofiziala gainera ez, eta dero bagenekien, eta gurasok esaten ziguten, kontuz gauza hauekin ere, ez asko edan, ez da kafeina kontua bakarrik, da azukre pila bat duelako, baina orain, aretzen hauena da, etiketetan bertan jartzen duela, egia da, noski adin txikikoak ez dira geldituko etiketak irakurtzera, baina ikusten duzu, ez duela jartzen azukrea duen, jartzen du E23 edo beste bat, ez dakit, hemenik deia egiten dut, letra bat eta atzetik zenbaki bat duen osagaiak dituzten gauzekin kontu izatera benetan, eta ez adin txikikoak bakarri, egia diako, bomba bat direlako azkenean osasunerako horiek, eta edozer gauza dutelako. Bai. Hemen beti, konsumo zenbat konsumitzen den, eta nola, eta nik uste dut betikoa dela. Osea, bai horrekin eta baita beste zentrogakin aplikatu daiteken, alkoholak edo beste gauza guztiekin, ez? Non eta nola konsumitzen den, eta ze tamainan, eta azkenin gero horrek ekarri ditzakelako ondorio batzuk, eta ezin bada hoi ondo kontrolatu, uste dut erakundek zentzu hortan ardura badutela, eta neurriak hartu behar dituztela, ez? Bai. Gizarte eskutortia atorrela. Eta non eta nola kontsumitzearen horretan oinatze esan duzunez,
kaka bat izaten segitzen dutela, baina ezin dugu ahaztu edari energetikoak direla, hau da, kirolerako sortutako edariak direla, barrita energetikoak diren bezala, ez? Ez dakit Lander, zure inguruan hori ikusten zenuen, baina nik ikastolan nengoen garaian, nire ikaskideek eramaten zituzten barrita energetiko horiek amaiketako bezala, ez? Berdina da, kaka berdina da. Nik esan, enituen ikusten Monster eta Red Bull tankera honetakoak. Bai ikusten dituela, denok Coca-Cola hartzen genuen, Aquariusa edo Powera de hartzen zutenak. Hori ez dutela ikusten, bada ere, azukrea du eta dena, baina pixka bat suabeagoa da, baina adibidez, duela gutxi arte, unibertsitatean ikusten nuen, eta hauek adinadinikoak ziren, baina bazegoela jende hartzen zituena, 2 Monster goiz batean bakarrik, eta esaten nien, zerbait emango dizu azkenean, egunero mantentzea, kontsumo maila hori, ez dut esango ez dependentzia sortzen duenik, baina buruarentzako ezin da ona izan, hainbeste energia ematen dizuten edariak hartzea azkenean, aktibatu zaude egun osoan ere, eta ez zu deskansatzen, ez dakit, kimikoki ere buruan ez duela ondo egiten edari hauen abusuak. Eta bihotzerako, parkatu oinatz. Ez, esan. Gustatuko litzaidake jakitea, ez daukagu daturik momentu honetan, gustatuko litzaidake jakitea, horrelako edariek arazo kardiobaskularrak sortzen noraino eta zenbateraino, eta datuak izatea noraino sortzen dituzten. Bueno, horre, egia da, Lander, aipatzen nahi da, Coca-Cola adibidez, aipatu egulako lehen Coca-Cola, zenbat azukre duen, eta ez da, gini beti izan dut inguruan norbait ezaguna edo ez, Coca-Cola asko edan egunerokotasunean, eta azkenean azukreare sortzen dula, olako tolerantzia bat, eta beharroi ez, eta behintzako hoi asetzea egunerokotasun batean beharrezkoa dela. Azukre dosi hoi, esan nahi dute. Ez dela igual Monsterra badutela edo Monsterra eta aipatzen egan edari hauek, karo, azukrea zaratago dakate beste gauza batzuk eta igual txute handia guadiela. Bueno, Coca-Colak beak ez, nire inguruan ikusi izan dutetik, oso engantzatuta Coca-Cola batea adibidez, eta azukre maila kopuru batea orduan hoi ez badute hartzen, ez daudela ondo, edo lertzen azo. Dependentzia motoi beti sortzen dela, nik uste da azukrea dela, kasun da. Bai, azukrerekin inoitz zaizue gertatu, agian egon denboraldi bat azukrerik jan gabe eta behin azukrea jaten hasita momentu konkretu batean gorputzak eskatzen duela azukredun beste zerbait? Ez? Bai, ez nik esango nuke ere, bai, ez. Nik uste burua dela asko, bai. Bai. Horre esaten da ez dopamina sortzen duela gozoak eta... txokolateagatik esaten da hori agian. Bai, igual, bai. Bueno, nik uste dut ez, batzutan dela, dakazula monoi edo beharra azukrea hartzeko, gero egia azukreak edo kiston bajoia dakarrela bueltan, eta igual, helduan artean gutxiona haitzen da, hometan argita ikusten da, gutxi ohituta denean azukrea hartzea eta hartze dutenean azukreko zerbait, igotzen dia segituan, eta gero bueltan dator, amilde, bueltan heldu dira, kiston bajoian bat Nik azukrearekin bai ikusi du izan dela beti, baina nik uste denok egin dugula, ez? Baina nekatuta gaudenean ere esatea, begira, nor makina lanean zaudenean edo unibertsitatean nekatuta zaude esaten zu, makinara zoaz eta hartzen duzu azukre gehien dakan, elikagaia, eta hori ere nik uste guztio sumatzen dugula, baina noski behar degunean ez dakit, egunean sartzea inbeste, nik uste hori dependentzia hori sartzen duela. Eta gainera ez, neurri horekin ere, gehitu nahi nuena, niri harritu nago, ez dakit zuek batzen egiten, baperren gaiarekin, zen nik uste nuen adin txikikoek debekatu azutela, baperra kontsumitzea, ez dakit, ni erretzaia izan da, ez dakit, tabakoa berez txarra dago, onartzen dut, nik bizio txarra hori daukat, baina baperrena gainera, irutzen zait oso arriskutsua dela, direlako zapore horiek, txikle zaporea edo gominola zaporea dutenak, ez dakit, beldurgarri irutzen zait, orain arte, hau ez regulatu gota, eta Galiziak hori egin badu, ez dakit, hemen nola gongo den legedia honekiko, baina, esan, larria iruditzen zait. Bai, hor, baperraren kontua, hasiera batean ez saldu zuten tabakoaren ordezko bezala eta de hecho erretzeari uzten hasten den jende askok egiten duena da baperra erosi tabakorik ez erretzeko hor honetan ere naiz aditu inoiz ez dut baperrik erre baina esango nuke nikotina duela ere baperrak edo
berez, nik uste, gainera legez hori bai ikusi nola izan behar zuela, bere garaian bai kendu zutela zaporen, ez dakit zapore guztiak edo zapore batzuk mugatu zituztela, berez, esan dudan honegatik, zelako bazkenean erretzen ari zara, baino zaporea goxoa da, orduan, ez dakit, bueno, erretzaiek ulertuko dut esaten ari naizena, berez, tabakoa, txarra da, ea ustea lortzen dugun guztiok, baina ez dakit, nik uste dut gainera mundu ontara sarrera bat izan daitekela baperra hori, azkenean zaporeak direlako oso, txutxeetan erosten dituzun gaien zapore berdina dutelako, ez dakit, eta umeek ezin dutelako jakin benetan, edo jakinda ere ez dutelako ardura hori hartzen mugatzeko kontsumoa, ez dakit. Bai. Hor saltzaileen ardura, instituzioena, lehenengo eta behin, hori ere aipatzen ari gara, tertulia osoan zehar, saltzaileek ere hor, ez dakit, norainoko ardura duten. Lehen egia da paperrak saltzen zirela beste leku batzuetan ere, orainik estankoetan bakarrik ikusten ditut. Ja, ez dakit. Nik orduan berria ganetzako bat. Ez dakit agertu zaizuen noizbait, apur bat dagaia aldatuta, baina tabakoarekin daukatzar ikusia. Badago, enago seguru den Espainiar estatuan edo Portugalean herri bat Gabonetan ohitura dela umeek erretzea. Begira. Oso fuertea da, Bai, Bai, eta argazkia daude, osea, 4 urteko memokoak zigarro batekin eskuan, eta erretzen, eta badakite erretzen gainera. Joea topatzen dudan, eta bidaliko dizuet. Baina, erretzen jakitearen hori beste, nik uste ben, 4 urteko ume bati eman da zigarro bat, botaka ingo zula, ez du da tabako inoiz probatuko, neurri disuasori bezala ondo ikusten nuen, baina gero, erretzen jakitea da estiloakin gaina, harritzen. Bai, hori izango, beregin tradizio kontua izango da, enago, tradizioen alde, baina, bai, da harrigarria, eta antzadenez usten diete bakarrik erretzen, Gabonetako egun konkretu horretan, baina ikusten dira kaleak umez beteta, eta denek dute zigarro bat eskuan. Biadoiko dizuetea topatzen dudan. Baina musika kontuetan sartu behar gara orain, Iker Kurrutxagak utzi digulako grabatuta, gaurko kanta proposamena. Egun entzule, egun ekipo zer moduz. Bueno, gaur ekarri ez dut alako kantu bat bakizu atzo futbola, eta luze joan ziren kontuak, baina pentsatzen jarri naiz, eta bada kantu bat. Dues princeses barrudes, izeneko proiektuarena. Bueno, nik orain arte, eta gaur entzun duen arte berriz, ez nuen oso ondo ulertzen, baina gustatu zait. Beti oporretan izena du, eta errepikan esaten du, beti oporretan beti, mundu alrebesa, hau da, estresa. Claro, ni esaldi horrekin geratu nintzen garaian, eta pentsatzen duen, Bart pentsatu duen, batetik beste ligarra beti horrek ere estresatu behar duela. Askorentzako beti oporretan dagoen jende hori. Bueno, Enaren doinuak izena du diskoak eta horren arte nintzen konturatu. Kantuak hitz egiten duela Enaren bizitzaz. Enarak beti bidaiatzen da bitzalako, beti eguraldi onaren atzetik edo. Bueno, besterik gabe. Eguraldi onaren atzetik ez hotzetara joaten dira. Bueno, orain ja txori migrazioetan ez aditua, egia dizor. Beste ematzen dutan bezala, baina hori. Besterik gabe kantu asko gustatzen zaidalako, gaurko honetako nire proposamena. Ja, hemen irratian behin gehiagotan entzun duguna. Hauxe da. Dues princeses barrudesen beti oporretan. Egun hori izan, aio! Ba, 3 minutu geratzen zaizkigu goizeko 8:00 eskerrik asko Iker, kantu proposamenagatik, hemen egongo gara goxo-goxo fondoan entzuten, baina bien bitartean oinatze eta lander bidali dizuet bideoa izan duzu ikusteko aukerarik. Nik labur ikusi dut, bai, estiloa daukala. Arrazkian ikusten da, bai, estiloak. Bai, hori bideoa da 2019koa, baina badaude, joan den urteko batzuk ere bai. Bueno,
Bai, eta bitu, Coca-Cola, eske lehenkoan ikusi nuen, leheneko beste, aldatuko dut, lehen Coca-Cola zitze egiten nuen, eta ikusi nuen dokumental bat, munduan ez dakit herri bat zen, Mexikon, konsumitzen zula konsumo oso altua, eta ez dut aurkitu herria, bino, ura baino gehiago saltzen zen, eta uste dut egunean zela 2 litro zela media, 2 litro konsumitzi aldu bakoitzak Coca-Cola, 2 litro. Eta ematen dunez, Mexiko da gaur egun gehien konsumitzen den herrialdea Coca-Cola. Esaten dute, askotan ur garbi edo potable edan herrian eskura ezin dutela lortu eta ordez eta marketingan bidez noski Coca-Cola dela. Ederirik konsumituna bertan, Mexikon. Jesus, bai. Horrere aipatzen da, herrialde batetik bestera Coca-Colaren zaporea asko aldatzen dela. Eta gozo harrigarria ere, atzo agertu zitzaidan sare sozialetan, zenbait herrialdetan mineralik gabeko ura edaten dutela. Hau da, ez zuela hidratatzen. Nola ez duela hidratatzen. Karo, mineralik ez badu, ez du hidratatzen, ez? Gatzak berdia, ez? Retenitzako ura. Karo. Zertako bat egute orduan, zergate bizioa minerali gabe urarekin. Aparte hartu beharko dituzte mineralak. Bai, agertu dugu zitzaidan, ez dakit zen, Tailandia edo Indonesia edo, Indonesia jateko aholkuak eta aholkuetako bat zen, kontuan izan hemen mineralik gabeko ura saltzen eta edaten dutela, beraz, edo erosi mineraldun ura begiratu ditzazue etiketak ondo edo bestela, ez duzu horrelakorik topatzen, badaude sobre batzuk, urari sobrea, bai, harrigarria iruditu zitzaidan. Coca-Cola edanta fuera. Listo. Bai, edo bestela ura gasakin baino bea, seguro egongo ala baino. Beste gai bada, Bai, hori biharko utzi dezakegu bestela. Nire egiten beste bat torreko balitz, gustatzen hasi zaiola Santian, hasi que. Horre, txori eta zesan duna ez dela ditua, hortaz aditu da, kasi esan kontuan. Galdu egin naiz. Ba, ez da bat ez arrez. Ikerre guztatzen dela legia ura gasakin. Ipar Euskal Herrian asko guztatzen bezala. Bueno, goizeko 8:00 heltzeko 10 segundu, egun ona izan, hemen utziko dugu, aio. Bai, agur. Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8:00 dira, ongi etorri naiz irratira. Europako Ezkerraren Aliantzak herri ekimen bat hasi berri du. Europar Batasunak Israelgo estatuarekin duen merkataritza akordioaren aurka 1 milioi bat sinadura biltzeko helburuz. EH Bildu edota Podemos ere badaude beste hainbat alderdirekin batera ekimen honen sustatzaileen artean. Igor Zulaika, EH Bilduko nazioarteko harremanen arduraduna. Egoera tamalgarri honen aurrean, EH Bilduren mahai politikoaren adierazpenak ez du etxepenean erortzea proposatzen. Euskal eta Europar mailako erantzuna planteatzen du, eta horretarako ezinbestekoak dira indar politikoen arteko lankidetza eta herritarren aktibazioa. Ildo horretan, sinadurak biltzeko ekimena ondorengo asteetan hasiko da Euskal Herrian eta baita herrialde osoan zabalduko da. Sinaturiko akordio instituzionalak ezin daitezkela interpretatu salatu du Maria Ubarretxena sailburuak. Ez dago argi, ostiral honetan eskuardetu beharko lirataiken eskuduntzekin zer gertatuko ote den. Ez da serioa, da interes pertsonalen arabera akordio hoiek reinterpretatu nahi izatea. Zala badiola, egunon. Egunon, Pegi eta egunon entzuleok, azken egunetan emandako adierazpenen arira EAJ eta PSE gobernu bazkideen artean batasuna dagoela berretsi du. Egun Laku eta Monkloaren negoziazio mailan dauden 5 eskuduntzez gain beste 16 daude eskuerretzearen zain. Berez, 2025 urteko abenduaren 31 egon beharko luke Gernikako estatutua guztiz eskuordetuta, hala adostu zuten EAJak eta PSOek Pedro Sánchez Espainiar estatuko presidente bihurtzeko. Andoni Ortuzar. Nosotros necesitamos que haya un cumplimiento taxativo y en los términos en los que el Parlamento Vasco estableció el proceso de transferencias aún pendientes. Sin eso no hay sí del Partido Nacionalista Vasco. Guggenheimien patronatuak Urdaibaiko proiektua baztertu ostean, Elisabete Etxanobe Bizkaiko diputatu nagusiak onartu du arau esparrua oztopo gaindiezina zela proiektuaren hasieratik.
Las dificultades planteadas en torno a la ubicación elegida dejan sin sentido el proyecto en la medida en que le priva de su diferenciación estratégica, desvirtuando el espíritu que le ha guiado desde sus inicios. Hala ere dio, harremanetan jarraitzen duela Espainiako gobernuarekin eskualdea bizi berritzeko inbertsioekin jarrai dezan. Oposizioak autokritika eta inbertsio osoaren informazioa eskatu dizkio. Porque este informe le viene muy bien para lavar la imagen al patronato y a la fundación, pero le viene muy mal a este gobierno, muy mal. Euskal Herria Bilduk Bizkaiko ahaldun nagusiaren agerraldia eskatu du Bizkaiko batzar nagusien aurrean. Harritu gaitu agerraldi honetan diputatuak emandako azalpenak, gai funtsezko batzuk ez dituelako ikutu ere. Falta izan da... Realak berriz Osasunaren aurkako kopako final 8renetako derbia irauli du, astearte iluntze honetan 2-0 galtzen hasi ostean. Moncayolak sartu du gola, Iruindarrentzat eta Oiartzabalek bere atean. Turrientes eta Zubeldiak bigarren zatian berdin duzuten orgeiagoka, eta Oiartzabalek luzapenean penalti ez du sartu. Penaltietan berriz, Unai Marrero Realeko atezaina izan da protagonista. I'm proud of the boys today. We go 2-0 down with maybe 1.5 chances from the opponent. We start the game well, concede 2 goals, and just kept pushing forward. Had a lot of chances that we did not use. Realeko entrenatzaileak emozioz betetako partidua definitu du. Penaltien txandan Marrerok Moncayolaren eta Kazenaren jaurtiketak gelditu ditu. Eta partira gora oreatxua izan berri du Atletikek eta Kultural Leonesaren aurkako final 8renetan. Lehen zatian 6 gol sartu dituzte bien artean eta 3 penalti jaurti dituzte guztira. Azkenean bat gutxiagorekin 11 metrotatik sartu du gola Unai Gomezek eta bilbotarrek aurrera egin dute. La Cultural encima este año que tienen, bueno, con Cuco están muy juntos, juegan bien, vas a la presión y te buscan la espalda. La verdad es que el primer tiempo ha sido una locura. Eta Atletikeko neskek lehenbiziko taldeak F Ligan ere garaipena lortu du Valdebebesen Real Madrilen aurka. Olatz Santanak Lehoiekin debutatu eta partida bikainare jokatu du. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidei dagokionez une honetan txaloa badugu nabarmentzeko jazoerarik edo? Badirudia ez dagoela aparteko arazorik errepidetan pegi. Seguraldiaren nondik norako guztiak, Ikerri Barduzeak. Lasaietik jarraituko du eguraldiak asteazken honetan ere naiz eta egunaren lehen zatian pitkin bat giro nasixeagoa izango dugun. Goizean erdi mailako hodei asko agertuko da bereziki lurraldearen ekialdean eta bertan ez da baztertu behar tantaren botatzea, euskeria izango da ere eta gehienean ateri utxiko dio. Gainera goizean zehar ostarteak nagusitzen joango dira eta oso eguraldea atsegina nagusituko da. Eta arratsaldeko ordu askotan ere horrela jarraituko dugu, hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira. Giro lasaian nagusituko da eta orokorra mitzate ez da euririk egiterik espero, naiz eta azken orduetan bereziki lurraldearen barnealdean hodei trinkoagoak agertuko diren eta bertan ez den baztertu behar euritantaren bat botatzea. Haizeak egotik joko du goizean eta oraindik bolada bizi batzuk utziko ditu. Arratsaldean hego-mendebaldetik finkatuko da, baina indarra galduko du. Temperatura minimoak eta maksimoak antzeko baloretan jarraituko dute. Minimoak 5 eta 14 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoak Kantauriar isurialdean 13 eta 17 gradu bitartean eta hego isurialdean 10 eta 16 gradu bitartean. Temperatura freskoenak ohikoa den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira. Altuenak aldiz kostaldean. Jarraizburua teknikan, urtarrilak 14 da asteazkena. Informazioaren aria. Sinaturiko akordio instituzionalak ezin daitezkela interpretatu salatu du Mario Ubarretxena sailburuak. Ez dago argi, ostiral honetan eskuordetu beharko lirateken eskudentzekin zer gertatuko den. Gaur-gaurkoz ez dago akordiorik abenduaren 16an eskuordetu behar ziren 5 eskuduntzentzat, halaber bilera hilabete atzeratu arren, deialdiak bere horretan jarraitzen du Mario Ubarretxena, gobernu bozeramailea eta autogobernu sailburua. Oraindik ostiraleko birilera airean dago, izan ere oraindiokan hitz egiten jarraitzen dugu eta gaiak ez daude itxita. Sailburuak bitariko kooperazio batzordea eremu ofiziala dela aldarrikatu du eta bertan hartzen diren erabakiek erregelamendu legala dutela. Bitariko batzordean hartu ziren akordioak ez direla akordio politikoak
akordio instituzionalak direla, hau da, bitariko batzordea erreglamentu batekin egina dago, legala da, eta Seriotasuna eskatzeaz gain, ezin daitezkela akordioen interpretazio pertsonala gauzatu salatu du. ez da serioa, da interes pertsonalen arabera akordio hoiek reinterpretatu nahi izatea. Badira hainbat aste Maria Ubarretxena, Borja Suarez, gizarte segurantza eta pentsioen estatu idazkariaren jarreraz kexatu zela esan zuen, ministroek baino gehiago agintzen zutela hainbat estatu idazkarik. Arazoak konpondu ote diren galdetuta, erantzun du akordioak errespetatu beharrekoak eta izaera instituzionalekoak direla. EAJ eta PSE gobernu bazkideen artean batasuna dagoela berretsi du. Eta egun Lako eta Moncloaren negoziak eta mailan dauden 5 eskuduntzez gain, beste 16 daude oraindik eskuordetzearen zain. Berez, 2025 urteko abenduaren 31 egon beharko luke, Gernikako estatutua osoki betea, horixe bera adostu zuten Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSOEk Pedro Sánchez Espainiar estatuko presidente bilakatzeko. Hain zuzen, akordioa sinatu berritan Andoni Ortuzarrek esan zuen akordioa ona zela. Hala ere, sinadurara heldu aurretik, baieztatzen zuen eskuduntzari gabe ez zela akordiorikan egongo. Nosotros necesitamos que haya un cumplimiento taxativo y en los términos en los que el Parlamento Vasco estableció el proceso de transferencias aún pendientes. Sin eso no hay sí del Partido Nacionalista Vasco. Adierazpen hauek 2 urte eta 2 hilabete bete dituztelarik, Imanol Pradalesek ere esan zuen abendurako bilduko zela Pedro Sánchezekin, baina hau ere atzeratu egin da. Hala ere, orain guztia airean dago ostiraleko batzordea, baita gobernuburuen arteko bilera. Eta Eneko Aldama Ziburuko auzapezak bigarren agintaldirako aurkeztuko dela baieztatu du. 2020an bihurtu zen Ziburuko auzapez CH Baiko kidea, martxoko bostetan alkategaiak eskuineko 2 zerrenda izan ditzake parez pare lehen itzulian. Ziburuko auzapezak gutun bidez jakinarazi die herritarrei beste 5 urte eman nahi dituela Karakuan. Hautetsi abertzaleak orain arte egindako hainbat egitasmo izan ditu gogoan. Seguruenik eskuinaren zerrenda 2 izanen ditu parez pare jarduneko auzapezak heldu den martxoaren 15ean iraganden lehen itzulian. RPR eta ondoren UMPko alderdikide izan zen Vicent Faguet hautagai izateko asmoa zuela jakinarazi zuen joan zen urteko irailean. 2020an Zibure Demain zerrendaren burua izan zen Henry Irigoyen Berri hautetsiak heldu den martxoan. Hautagaitza berriz aurkeztuko dela jakinarazi zion Media Basque edabideari iazko irailean. Informazioaren aria. Europako Ezkerraren Aliantzak herri ekimen bat abiatu du Europar Batasunak Israelgo estatuarekin duen merkataritza akordioaren aurka 1 milioi bat sinadura biltzeko asmoz. EH Bildu dago kontinenteko beste hainbat alderdirekin batera ekimenaren sustatzaileen artean. Egoi Belategi. Europako Ezkerraren Aliantzako kideak sinetsita daude estatu sionistak suposatzen duen mehatxu eta autoritarismoaren aurkako jarrera uste baino zabalagoa dela kontinentean eta helburu errealistatzat jo dute 1 milioi bat sinadura biltzea bloke komunitarioak Israelekin moldaketarik gabe mantentzen duen merkataritza bertan bera utz dadila eskatzeko. Egoera tamalgarri honen aurrean, EH Bilduren mahai politikoaren adierazpenak ez du etxepenean erortzea proposatzen. Euskal eta Europar mailako erantzuna planteatzen du, eta horretarako ezinbestekoak dira indar politikoen arteko lankidetza eta herritarren aktibazioa. Ildo horretan, Israelekin merkataritza akordioa eteteko gaur aurkezten dugun Europako ekimen herritarra erakunden erantzun ezaren aurrean herritarren aktibazioak duen garrantziaren adibidea da. Horregaitik eskatzen dizuegu, ekimena sina dezazuen. Europar Batasuna genozidioaren konplizea izateari utzi ezaion eta Israelekin duen akordioa eten dezan. Oldarraldia erreakzionarioaren aurrean atsekabean erori gabe ikuspegi bakezale eta internazionalista partekatzen dutenen arteko aktibazio eta elkarlana da EH Bilduren nazioarteko harremanen arduradun Igor Zulaikaren proposamena. Eta elkarlan horren baitan kokatu du Europar Batasuna eta Israelen arteko merkataritza akordioaren aurka abiatu duten herri ekimena. Izan ere, ezin da zu Europako Batasuna dela oraindik ere Israelgo estatuaren bazkide komertzial nagusia eta horrek ez duela aldaketarik izan Gazan eta Zisjordanian izandako milaka hildakoak gora bera. Israelen eta munduko beste txoko askotan zabaltzen eta indartzen ari den autoritarismoa honen aurrean erreakzionatu ez duten estatu eta nazioarteko egituren ondorio ere badela kritikatu du Bruselan bertan Zulaikak.
Urteak dira Gazan eta Palestina osoan gertatutakoak argi utzi dutela autoritarismoak erakunde multilateralak ustiatzen dituela eta telebisatutako genozidio baten aurrean ezer egin ez duen nazioarteko komunitateak neurgailu bikoitza erabiltzen duela. Adibidez, Europar Batasunak giza eskubideen berme gisa aurkezten denak huts egin du eta Israelekin dituen harremanak bere horretan mantentzen ditu. Eta herri ekimen honek Israel eta honekiko merkataritza akordioa jomugan baditu ere ez dira EH Bildu nahazten estatu sionistaren babesle nagusiaz. Gaur gorkoz estatu batuak nazioarteko legediaren aurkako mehatxu nagusietako bat bilakatu delako are gehiago Donald Trumpen bigarren agintaldia hasi zenetik. Nazioarteko herrien aurkako erasoen aurrean, Venezuelan gertatu den bezala, ezin dela beste alde batera begiratu ohartarazi du Zulaikak. Europako hauteskundetan eta Donald Trumpen garaipenaren ondoren esan genuen moduan, autoritarismoa mehatxu erreala da munduko herrientzat eta demokraziarentzat. Joan den astean, Amerikako Estatu Batuek Venezuelaren aurka egindako erasoak agerian utzi zuen nazioarteko ordena kolapsoan dagoela. Eta argi utzi du gainera, Estatu Batuen segidismoa egiten jarraitzea onartu ezin dugun akatsa dela. Hain zuzen, aipatuko dugu baita ere, Israelek 100 haur baino gehiago hil dituela azken 3 hilabetetan, drone, bombardak eta latiro bidez, irailaren 10ean su-etena indarren sartu zenetik. Gutxienez, hildako 60 mutiko eta 40 neskatu zenbatu ditu UNICEF agentziak. Honek esan nahi du egunero haur bat hildela azken 3 hilabeteetan. And unfortunately, the ceasefire has had an unintended effect. Palestinian children have disappeared from view. James Elder UNICEF agentziako eledunak esan du bombardaketak murriztu arren ez direla guztiz eten. Ondorioz, munduak lasaitasuna hitz egin arren beste edozein eremutan krisia izango litzetekeela salatu du. Su-etenaren ondorioz, haurrak ahantziak gelditu direla nabarmendu du. Eta Danimarkak Ameriketako Estatu Batuen presioaren okerrena etortzear dela uste du. Groenlandiako presidenteak esan du Ameriketako Estatu Batuen artean hautatzerakoan, zehazki, Europako herrialdea lehenesten duela. Nu står vi med en geopolitisk krise, og hvis vi skal vælge mellem USA og Danmark her og nu, så vælger vi Danmark. Vi vælger NATO, vi vælger kongeriget Danmark, vi vælger EU. Hautatu behar izatekotan Danimarka, NATO eta Europar Batasun hautatzen dutela esan du Groenlandiako lehen ministroak. Jens Frederik Nielsenek azpimarratu du irla ez dagoela salgai eta egoera oso larria dela Ameriketako Estatu Batuen presioaren ondorioz. Asteazken honetan, etxe zurira doaz Groenlandiako eta Danimarkako lehen ministroa. Bertako gobernuburuak esan du irlaren etorkizuna bertako herritarrek erabakiko dutela autonomia estatutuen jasoa dagoen moduan. Mezu horrekin joango direla berretsi du. Eta adierazpen hauek egin eta gutxira, tentsio betean gauzatuko den bilera izango dela aurreikusten da. Izan ere, Donald Trumpek dagoeneko esan du, ez duela bat egiten Groenlandiako lehen ministroarekin eta arazo handi bat izango duela. Well, that's their problem. That's their problem. I disagree with him. I don't know who he is, don't know anything about him, but that's going to be a big problem for him. Goizeko 8:04 gazteriari dagozkion hainbat albiste aipatuko ditu goizonetan. Izan ere, Nafar gobernuaren barne zuzendaritza nagusiak 52.000 euroko isuna ezarri dio Altsasuko udalari bertako gaztetxean 2024 eta 2025 egindako 7 kontzertu bati. Guardia Zibilaren salaketa batzuen ondorioz, Javier Rollo alkateak neurriak gaitzetsi du eta gaztetxea ez duela inoiz hustuko baieztatu. Javier Rollo Altsasuko alkateak azaldu duenez, sare sozialetara jo du Guardia Zibilak gaztetxean zer ekitaldi egiten diren ikustera eta horrekin batera zehapen prozedura bat abiarazi du Altsasuko udalaren aurrean eraikinaren titular gisa edo gutxienez arduradun gisa. Honi leporatzeko ostera balizko lege urrapenen ardura. Gaztetxea duela 35 urte, 1980ean izan zen okupatua, baina titularra udala da. Alkateak azpimarratu du salaketak lankidetza eta leialtasun instituzionalaren printzipioetatik urrun geratzen direla eta hauek bidegabeak direla ohartaraziz aspaldi ari direla presioak jasotzen bai eraikinaren lagapena erregularizatzeko eta baita eraikina usteko ere. Hala ere, eraikin hori ez dutela inoiz ustuko baieztatu du Oiok. Gaztetxearen antolaketarekiko ezberdintasun ideologiko ez aparte beti defendatuko duela ziurtatu du. Bere aldetik Altsasuko Gazte Asanbladako kideek Euskal Herrian
gaztetxeen kontra egiten ari diren erasoaldiaren baitan kokatu dituzte Guardia Zibilaren salaketak eta Nafar gobernuaren prozedura. Eta aldaketarik ez aurten bederen azterketen auzian Baxoa eta Brebeta iazko molde berean egingo dituzte Ipar Euskal Herriko ikasleek heldu den apirilerako Parisek euskararen aipamena jasoko duen Baxo eredu berri bati buruzko egitasmo aurkezteko konpromiso hartu arren. Itxaso Leon. Euskal parlamentariek eta Euskararen erakunde publikoko ordezkariek hitzordua zuten astelehen arratsaldean Parisen. Besteak beste ikasleek Baxoko frogak euskaraz egiteko aukera aztertu zuten sakonki bilkuran, zehazki berezitasunen frogak eta ahozko handiaren azterketa. Azken hilabeteetan egindako lanketaren ondorioz baldintza guztiak betetzen direla Baxoa euskaraz egiteko baimena emateko adierazi zuen sehaskak bilkuraren atarian argitaratutako agiri batean. Gauza bat argi dago, Baxoa zein Brebeta azterketak iazko moldean egingo dituzte murgiltzereduan ikasten duten gazteek. Hau da, azterketak euskaraz leloak irudikatzen duen aspaldiko naikeria ez da aurtengo ikasturtean egikarituko. Izan ere, Eduard Gefray Frantziar hezkuntza ministroak datorren ikasturtetik aurrera eredu berri bat abian jartzeko konpromiso hartu du. Horretarako helduden apirilean aurreikusten den hurrengo bileran egitasmo bat ipiniko du mahai gainean. Aurreratu duenez, datorren ikasturtetik aurrera atzerriko hizkuntza berezitasun gisa hartzen duten ikasleekin egun aplikatzen den antzeko moldea baliatuz euskararen aipamena jasoko duen Baxo eredu berri arautzeko proposamena aurkeztuko du. Sehaskak bere aldetik oharra plazaratu du Euskal Ordezkaritza esku hutsik atera dela asteleneko bileratik agerian utziz. Hilaren 24an mobilizazio fase berri bati ekingo diotela iragarri du. Laster emango dute horren berri. Eta 4.600 aurrek hartuko dituzte Donostiako kaleak San Sebastian eguneko aur danborradan. Herri Ametxe ikastolak ere 50. urteurren ospatuko du. San Sebastian eguneko eguerdian Donostiako kaleak girotuko dituen aur danborradaren aurkezpena egin dute astearte honetan udaletxean. Joni Isausti alkateak eta Ana López kultura zinegotziak ongi etorri egin diete aur danborradako danbor nagusiari eta pertsonei. Belaunaldi pasa dena eta uste dut aur danborrada ezin hobeto. Aurtengo San Sebastian eguneko eguerdian 4.630 aurrek parte hartuko dute aur danborradaren desfilean. Hiriko 38 ikastetxek eta elkarteko osatzen dituzte 45 konpainietako 2.496 neskak eta 2.144 mutilek sarriekinen martxak joko dituzte herrialdeko kaleak zeharkatzen dituen desfilean. Goizeko 8 eta 19 Guggenheim patronatuak Urdaibaiko proiektua baztertu ostean, Elisabete Etxanobe Bizkaiko aldun nagusiak onartu du arau esparrua oztopo gaindiezina zela proiektuaren hasieratik, baina dio harremanetan jarraitzen duela Espainiar gobernuarekin eskualdea bizi berritzeko inbertsioekin jarraitzeko, oposizioak autokritika eta inbertsio osoaren informazioa eskatu dizkio. 2023ko hauteskunde kanpainan Urdaibaiko Guggenheimeko proiektua bai ala bai egingo zuela ziurtatu ondoren, orain Bizkaiko aldo nagusia Elisabete Etxanobek onartu du traba administratibo eta juridikoak hasieratik gaindiezinak zirela. Las dificultades planteadas en torno a la ubicación elegida dejan sin sentido el proyecto en la medida en que le priva de su diferenciación estratégica, desvirtuando el espíritu que le ha guiado desde sus inicios. Euren asmoa natura eta artea uztartzea bazen ere, Etxanobek esan du Batzar Nagusietako erakunde, gobernu eta gardentasun batzordea museoa egin behartzeneko lekuak, alegia Urdaibaiko biosferak bidera ezina egiten zuela proiektua, kokalekua Bizkaiko Foru Aldundiak berak proposatu zuen arren. Todo ello ha llevado al patronato a desistir del proyecto de ampliación discontinua del Museo Guggenheim Bilbao en Urdaibai, por considerar que podría resultar inviable en los términos en los que se venía concibiendo desde la reformulación del año 2020, con la doble sede y la comunicación entablada entre ambas. Etxanobek agerraldia egin du Bizkaiko Ganberan, Partidu Popularrak eta EH Bilduk eskatuta, eta proiektua bidera ezina egiten duten arrazoien berri eman ostean ziurtatu du, harremanetan daudela Espainiako gobernuarekin aurreikusitako inbertsioei eusteko eskualdea bizi berritzeko helburuari jarraiki.
Es propósito de la Diputación seguir trabajando conjuntamente con el MITECO para procurar que el hecho de no continuar con el proyecto de ampliación discontinua del Museo Guggenheim Bilbao en Urdaibai no impida que la mayor parte posible de los fondos previstos en el citado convenio puedan seguir invirtiéndose en proyectos de regeneración del estuario de Urdaibai y de acondicionamiento de su entorno. Oposizioak bere aldetik, Etxanobe eta Foru Gobernuaren improvisazioa eta zuhurtzia falta kritikatu dute. Porque este informe le viene muy bien para lavar la imagen al patronato y a la fundación, pero le viene muy mal a este gobierno, muy mal. Interes pribatuak defendatzeari utz diezaiola iradoki dio Etxanoberi, Elkarrekin Bizkaiko Eneritz Madadiagak aurkeztu dituen argudioak oso ongi datorkiolako Guggenheim patronatuari bere burua zuritzeko, baina oso leku txarrean utzi du Etxanobek zuzentzen duen erakundea. Saio parlamentarioaren ostean, Etxanoberen autokritika falta hitz egin du EH Bilduko bozeramaile Iker Casanovak. Euskal Herria Bilduk Bizkaiko ahaldun nagusiaren agerraldia eskatu du Bizkaiko batzar nagusien aurrean. Harritu gaitu agerraldi honetan diputatuak emandako azalpenak, gai funtsezko batzuk ez dituelako ikutu ere. Falta izan da autokritika, proiektu horren kudeaketaren inguruko autokritika sakona eta egindako akatsak ez errepikatzeko konpromisoa. Eta Herriberabeitia komunitate energetikoa izango du, baina Ribabelosako administrazio batzordeak solariari instalakuntza fotovoltaiko bat ezartzeko lurrak eskainiko dizkio. Udalak zehaztu duenez, energiari sarbide herrikoia eman nahi diote multinazionaletatik izan ere, orain artean solaria enpresak 3 proiektu fotovoltaiko aurreikusi ditu Herriberabeitiako lurretan. Proiektu horietako batean, erabiliko lirateken 12 lurrektarea Ribabelosako administrazio batzordearen jabetzakoak dira. Quintanilla de la Riberako administrazio batzordeak ez bezala, lehenbizikoak erabaki du, 25 urtez lurrak alokatzea solaria enpresari. Proiektuaren aurka den Ribera Baja Bizirik talde elektoralak galdetu du, ea batzordeak bere udalaren aurkako erabakiak hartuko dituen. Bitartean, 180ko finantzak eta iragarri du udalak, sortu asmo duen komunitate energetikoarentzat. Informazioaren aria. Eta LAB sindikatuak gardentasuna eskatu du, Altsasuko 18 urteko langile baten laneko heriotzaren inguruan. Abertzaleak baieztatu duenez, afiliazio sarearen bidez Altsasun izandako laneko heriotza baten berri izan du. 18 urteko langilea hilda momentuz ezagutzen ez ziren baldintzetan. Berretsi dute, hainbat organo instituzional kontsultatu ostean, ez dagoela inongo azalpen ofizialik. Bestalde, Urruñako lan istripu mortala salatzeko elkarretaratzea deitu dute. LAB, CGT, FSU eta Solidaries sindikatuek Santurtzen 59 urteko behargin bat zauritu zen astelen arratsaldean portuan sabai leioa ondatu eta lokal baten barrura erori zen. Eta berriz Arabako laborariek Abat errepidea okupatu dute Mercosur akordioaren aurka. Ataka plataforma independenteko laborariek Durruma inguru ere hartuko dute gaurkoan. Zazki, Lakuako segurtasun sailako hartu du, trafikoa motela dela, baina ez dela eragozpenik egon. Gaur ere protestaguna izango dute. Abat errepidaren eskuineko bide hartuko dute, 10 eta 4 bitartean. Raul Beitia, Atakako presidenteak berretsi du, akordioa kaltegarria dela Arabako laborarientzat, ateak zabalduko zaizkiolako 4 aldiz handiagoa den bloke bati, soldata, zerga eta ingurumen lan eta osasun eskakizun baxu hauekin. Eta testuinguru ekonomikoan ere, esan beharra dugu, kafea, tea, kakaoa, gozoak eta haragia direla, iaz gehien garestitu ziren produktuak, aldaketa klimatikoarekin du zerikusia ina handi batean, eta azken hilabetetan, prezio hauen hazkuntza 50% izan da. Lehengaien garestitzeak egiturazko faktorek eta aldaketa klimatikoak eragindu Europako Banku Zentralaren arabera prezioak asko ikotzea. Esaterako 2025ean kafea eta kakaoa sekula baino garestiago saldu zen kiloa, 2024aren bikoitza. Europako Bankuak dioenez 2025eko beroaldiak eta uzta galtzeak datozen hilabeteetan produktu askoren garestitzea ekarriko du. Europako haragiarekin gauza bera pasada. Eskaintza eta eskariaren arteko
egiturazko gainberaren ondoren berriz ere igotzen hasi ziren prezioak. Hala, iazko uztailean 2024koa baino 17% garestiago zegoen Europako haragiaren kiloa. Banku Zentralak espero du prezioen igoera hori apaltzea. Produktu hauen ekoizleak espero dute prezioen igoera hori mantsotzea ere, baina minoristek uste dute bataz besteko historikotik gora izango dela. Oinarrizko elikagaiak ari dira igotzen eta ez modu berean oinarrizko soldatak. Eta aipatuko dugu baita ere, Gasteizko Mercedesko lantegiko suhiltzaile industrialek Prebinsa enpresa kontrataturikoek greba mugagabea deitu dutela ostegunetik aurrera hitzarmen kolektiboan hobekuntzak eskatzeko. Ela sindikatuak ohar baten bidez jakinarazi duenez, Prebinsako 27 langileek hitzarmena berritzeko negoziazioak blokeatuta daudela salatu dute. Izan ere, enpresaren soldata proposamena ez da nahikoa eta ez dio bizitzaren kostuari erantzuten, ez da lan horrek dakarren erantzukizunari ere. Gainera, elak adirazi du, enpresak uko egiten diola urteko 1.700 eta 70 ordu murrizteari eta horren ondorioz, langile asko aparteko 80 ordu edo gehiago metatzen dituztela etengabeko atxikimenduen aktibazioaren ondorioz. Sindikatuak azaldu duenez, Prebinsak 2025ko urtarrilaren batean zerbitzu hori bere gain hartu zuenetik egoera jasan ezina da eta Mercedeseko suhiltzaile zerbitzuko langilei eragiten die baita Gasteizko fabrikako langileen eta instalazioen segurtasunari ere. Goizeko 8:28 berriro ere joko dugu nazioartera izan ere Marine Le Pen ultraeskuindarra bere etorkizun politikoa erabaki dezaken epaiketaren lehen saioan izan da. Legezkanpoko finantzaketagatik 5 urteko gaitasun gabetze ezarri zion epaiaren apelazioaren ondorio da auzi hau, hurrengo hauteskunde presidentzialetara aurkeztea galarazi diona. Resamblant Nazional alderdi ultraeskuindarreko buruzagi Marine Le Pen bere alderdia Europako Parlamentuaren funtsekin legezkanpo finantzatzeagatik hasitako apelazio epaiketaren lehen saioan izan da. 4 urteko kartzela zigorra ezarri zioten, horietako 2 betetzetik salbuetsita lehen auzialdian, baina batez ere 5 urteko gaitasun gabetze zigorra prebentziozko aplikazioarekin eta ondorioz hurrengo hauteskunde presidentzialetara aurkezteko aukerarik. Hain zuzen ere, auzi honetan Le Penen helburu nagusia apelazio bat bermatzea da 2027ko aipatu hauteskundetara aurkeztuko aukera emango liokena. J'espère pouvoir être entendu par la Cour d'appel. Pris d'espérance en quelque sorte. Jasotako adierazpenetan Le Penek esan du baikor dela auziarekiko eta irribarritsu zegoen arren bere aurpegian ageri zen urduritasunaren irudia mundu osoari bira eman dio. Epaiketa hasi ondoren epaimahaiburuak deitu duen lehena izan da Le Pen eta akusatuentzako lehen aulkian eseri da. Modu pertsonalian ez ezik bere alderdiaren izenean ere agertu da epaiaren aurrean Le Pen ultraeskuindarrak berak azaldu duenez. Eta la munduaren beharrezko dokumentazioari gabe aritzeagatik Britainia handian hasi egin dira atxiloketa guztira urtebetean 12.000 lagunetik goiti atzeman ditu poliziak, laboristen alderdiak ultraeskuinaren diskurtso hartu eta migrazioaren aurkako politikak bere egitea egotzi dio exekutibari. Udaletarako hauteskundeak eta hauteskunde autonomikoak dituzte maiatzean Erresuma Batuan, eta hala Keir Starmerren gobernua migrazioaren kontrako politika gogortzen ari da. 2024ko abendutik 2025ko abendura lan baimenik gabe ari ziren lagunen kontrako sarekadak 177 hazi ditu. Hala, 1.700 langile euren jatorrizko lurraldera kanporatu dituzte, gehien bat Vietnam, Errumania, Etiopia, Jordania eta Txinara. Eta Iranen manifestazioetan parte hartzen ari direnei, erakundeak hartzeko eskatu die Donald Trumpek laguntza bidan dela esan du, eta Irango merkataritzari beste 25% muga zergak ezarri dizkio. Behin eta berriz esaten ari da Trump Iranen esku hartuko duela, baina momentuz ez da hala izan. Orain manifestariek bultzatu nahi ditu gobernuaren kontrako matxinada egin eta erakundeak hartzera. Iran is on my mind when I see the kind of death that is happening over there, we think. So we're going to get some accurate numbers. I'll have it in about 20 minutes. We'll get some accurate numbers as to what's happening with regard to the killing.
Izatez, astearte honetan aztertu behar zuen etxe zuriak Iran militarki erasotzeko aukera. Momentuz, muga zergak igotzea erabaki du 25%. Teheran ekonomikoki kinka larrian dago aurretik ere eta modu horretan herritarren desesperazioa areagotu nahi du. Testuinguru honetan, Irango kantzilerrak Trumpen bidali bereziarekin harremanak izan ditu tentsioa baretzeko asmoz. Irango defentsa ministeritzak ordea edozein eraso gogor erantzungo duela esan du. Bien bitartean, zenbait Irango funtzionarioen iturriak aipatuz, edabide askok 2000 hildakotik gora aipatu dituzte eta 17 egun daramatzaten protesta mugimenduaren atzean kanpoko agenteak ari direla tentsio eragiten. Irango Human Rights gobernuz kanpoko erakundeak 734 hildako zenbatu ditu, baina leku askotako zenbaketak bazterrean utzita. Eta lehen entzuten genuen Donald Trumpen adierazpen horiek, bisita baten ostean egin ditu. Zehazki, atzo, Detroiten izan zen, Forden ekoizpen plantan, eta bertan, antzen, langile batek Jeff Epstein pedofilorekin zituen loturak oroitarazi zizkion. Honere erantzuna zein izan da? Bideo batean grabatuak ditu denez, fuck you, izorra zaitez, horixe bera esan zion Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak 40 urteko langile honi, orain, Washington Post egunkariari baieztatu dio, oihu hauen ostean, orain, lanik gabe gelditu dela. Eta esango dugu, baita ere, Donald Trumpen mehatxu giro honetan, magnateak baieztatu duela, nahiko luketela, Kanada 51. estatua izatea. Hala izan ez gero, zerga murrizketak izango lituzkela esan du, besteak beste, osasun sistema hobetzeko. I would love to see Canada be the 51st state. The Canadian citizens, if that happened, would get a very big tax cut, tremendous tax cut, because they're very highly taxed. And you wouldn't have to worry about military, you wouldn't have to worry about many of the things, you'd have better health coverage. Bagiari zor Kanadako biztanleek Ameriketako Estatu Batuetakoek baino bizi itxaropen luzeago dute. Horren adibide Donald Trumpen osasuna bera, berriki Robert Francis Kennedy Jr. osasun arloko estatu idazkariak esan du, ez dakiela nolatan dagoen bizirik Trump bere elikadura kaskarra dela eta. The interesting thing about the president is that he eats really bad food, which is McDonald's, and then, candy and Diet Coke. But he drinks the Diet Coke all times. He has the constitution of a deity. I don't know how he's alive, but... Marra lagon elikadura osasuntxua izan arren, garraioetan soilik zaborjana kontsumitzen duela esan du, egunero bere burua poizo dituz. If you travel with him, you get this idea that he's just pumping himself full of poison all day long. Eta Hondurasko aditu independenten disiplinarteko taldearen ikerketa batek ondorioztatu du Berta Cáceres aktivistaren 2016ko krimena aurreikusteko eta ekiditeko modukoa izan zela, eta estatuak informazio zehatza zuela haren plangintzaren buruz. Aurreikusi zitekeela aipatzeaz gain, krimenari buruzko dokumentu mardulak gaineratzen ditu Mariano Díaz Chávezek militar armak, logistika eta pertsonal armatua zituela eskura, eta segurtasun egiturei lotutako sareak erabiltzen zituela legez kontrako erakiketak koordinatzeko. Kirol aria, naiz irratian. Realak Osasunaren kontrako kopako final 8renetako derbia irauli du astearte iluntze honetan 2-0 galtzen hasi ostean. Moncaiolak sartu du gola Iruindarrentzat eta Oiartzabalek bere atean. Turrientes eta Zubeldiak bigarren zatian berdindu zuten norgehiagoka eta Oiartzabalek luzapenean penaltia ez du sartu. Beraz, azkenean penaltietan Unai Marrero Realeko atezaina izan da protagonista. Oñatzaizburu, egunon? Egunon peleta entzuleak bai, ano eta kopako kanporaketa epikoa bizizan du astearte iluntze honetan bi taldek ligan euren arazoa dituzte, baina biek esfortzu lan eta pasio ikaragarria utzi dute zelaia. Osasunak estrenatu du markagailua, Moncaiolak Realeko defentsarean kanporatze bati zuzenean eman eta gol ikaragarria sartuz. Bigarren gola 18. minutuan etorri da, korner bat lehen zutoinan aurretik, Oiartzabal kanporatzen saiatu eta bere atean sartu ondotik.
Reala saiatu da gola sartzen, baina ez ditu gauza garbi egin. Atsedenaldiaren ondoren aukera gehiago izaten hasi da. Turrientesek urrutitik eta azpitik egindako jaurtik eta barrura sartuz 75. minutuan. Partidaren arauzko denbora amaitzeko segundu gutxiren faltan, arean bueltaka zibilen baloia barrura sartu du Zubeldia. I'm proud of the boys today. We go 2-0 down with maybe 1.5 chances from the opponent. We start the game well, concede 2 goals, and just kept pushing forward. Had a lot of chances that we did not use, but in the end, it was a question of our will and our hunger to win this game, and we did. So I'm proud of this. Realeko entrenatzaileak emozioz betetako partidua definitu du. Penaltien txandan Marrerok Moncaiolaren eta Katenaren jaurtik eta gelditu ditu. Gol jaso diteu, gaizki hasi gea, taldiek bultza egin du, gero deskansuan misterra esan digu, sartze baldin manen unor egongo ginela, eta partidu eufori totala izan da, ez? Bukaeran sartu dugu bigarren gola eta prorrogan euki diteu, baina, azkenin zuk esan dezun bezala, penaltitan dezididu da, bai. Partiduek detaiatiken egiteia, markailua gora edo bera detaile hoiengatik izaten da, eta zorionez hala izan da, niretzako ondo, taldeantzak ere bai, eta hor manteniu geha, eta pozik. Zakaren kanpora jaurti zuen, baina Realentzat partidua Osasunako jokalaria porrotarekin burumakur eskura eduki bai dute final laurdenetako pasea. Nos han empatado el partido, creo que de una forma un poco cruel, porque no merecíamos acabar así el partido, pero creo que el equipo ha dado un paso otra vez en la prórroga, con el esfuerzo físico que llevan muchos jugadores. Aitor creo que nos ha dado vida cuando más lo necesitábamos. Y luego la tanda de penaltis es una lotería que esta vez ha caído de su lado. Creo que hay poco que reprochar al equipo, creo que nadie apostaba mucho por nosotros, ¿no? Viniendo aquí, y creo que el equipo ha dado la cara. Bestalde, beraz, Realak urrengo faserako txartela lortu du. Atletik izan da gainera bestea euskal taldetan aurrera egin duena. Partida gora beratxu ere izan dute lehoiek eta Kultural Leonesaren kontrako kopako final 8 lehen zatian 6 gol sartu dituzte bien artean eta 3 penalti jaurti dituzte guztira. Azkenean bat gutxiagorekin 11 metrotatik sartu du gola Unai Gomezek eta bilbotarrek aurrera egin dute. Armaila beteriza duen Leonen atletiki aurre egiteko eta benetan ongi egin zion aurre Valverderen taldea Kuko Zigandaren Kultural Leonesari. Lehen zatian atletik gaizki jokatu du, ahul eta 3 aldiz irauli behar izan du markagailua. Ernesto Valverde. La Cultural encima este año que tienen, con Kuko están muy juntos, juegan bien, vas a la presión y te buscan la espalda. La verdad es que el primer tiempo ha sido una locura porque cada vez que lográbamos empatar nos metían gol a la jugada siguiente. 17. minutuan Lekueren aldetik erdiratu eta bigarren zutoinean Kalerok sartu du lehen gola, minutu gutxira Gurutze eta kontrola buelta eman eta jaurtik eta eginda markagailua berdin du. Kalerok berriz ere trantsizio azkar batean gola sartu eta atzetik jarri dira zurigorriak. Eta berriz ere markagailua Gurutzetak berdindu du Atletikentzak. 2-2. Lehen zatiak eman beharreko guztia utzi zuela zirudien, baina areetan 2 opariak iritsi dira batetik, Bibianek eskuz alden du balia eta Sobrino penaltiz aurretik jarriz ere taldea. Sanzete berriz minutu gutxira gola penaltiz 3-koan markagailuan. Bibianen txartel gorriaren ondoren gutxiagorekin dira Atletikek minututik gutxira eta hala izan da. Urko izeta zurigorria. Moralki bergenun nolako partida bat, saia jarria hasiera batetik, baina bueltan batea lortu dugu eta orduan postasun handia eta taldia indartzeko nik uste oso ondo etorri zaigula. Bestalde bestelako partiduetan esan Atletikek F Kopan irabazi egin duela. Bilbao Basketek ere Zurne Bilbao Basket 85 eta 73 irabazi duela PAOK Salonikaren kontra jokatutako FIBA Europako bigarren faseko partida Bilbao Arenan eta azkenik amaitzeko eskubaloi kontuetan Pelli beraberak demoraldiko lehen porrota izan zuen atzo Eixeren kontra 20 eta 25 galdu zuen partida arraro batean. Guzti hauekin galdituko gara, eskerrik asko Iñatz. Bai, gero arte.
eta goizeko 9:00 gutxi direla probestu beharra dugu zuzenketa bat egiteko. Lehen aipatu berri dugulako zehazki Altsasun lan istripu bat izan dela, non 18 urteko gazte bat hilden. Hauxe bera, informazio hau zuzendu beharra dugu une honetan, hasiera batean Lab sindikatuak ala informatu arren Altsasun zendutako gaztea ez da lan istripu baten ondorioz hil, horixe bera baieztatu ahal izan du naizek iturri ofizialetatik. Pierpol Berzaitzek bere terretx ekarriko du Arriaga Antzokira. Andozeko Haranean gertatutako krimen baten historian murgiltzen gaituen euskarazko ikuskizun ederra. Gozatu Erdi Aroko kantu honen koplak eta dantzak, ziurrenik Euskal Herri osoan ezagunena dena. Bere terretx, urtarrilaren 18an Arriaga Antzokian, erosi zure sarrerak lehiatian edo Antzokiaren webunean. Espazio honek besteak beste termozuntzezko, aluminiozko, PVC-ezko edo egurrezko leihoak ditu, eta kanpoalderako zein barrualderako askotariko itxiturak. Alkain Hogar Hondarribian eta Astigarragan. Aholkularitzarik onena eta erantzuniko soena armairuetan, ateetan, lurzoruetan, sukaldeetan, komunetan, zeranikan. Bai, alkainen! Iludunak izan nahi duzue! Bai, ala bai! Bai! Gaur hemen Punpaires kripto txampon berria aurkeztu nahi dizuegu! Ez da kriptotxampon eskaintza bat. Punpaires du izena eta ostegunero 6etan Naiz Irratian entzun ahalko duzue. Humorea, elkarrizketak, musika eta euskal komodia. Eta beste 11 kontu. Punpaires umore ikuskizuna ostegunero Naiz Irratian eta Naizen YouTube kanalean. Ongi etorria. Pepikutz, Pepito, welcome Punpaires ikuskizunera. Informazioaren aria. Heldu zaigu analisi mailaren tenorea eta gaurkoa asteazkena dugu, kontu ekonomikoak aipatuko ditugu, horretarako hementsen daude Ainhoa Etxaide sindikalista eta Joseba Permatx ekonomilaria. Egunon? Kaixo, egunon. Zer modu zaudete? Ondo. Urteari berriro ekiteko prez, honezkero ja pixka pasatu da denbora pixka eta horretan gabiltza. Ainhoa? Bai, deitzen zaion ja normalizazio horretan. Baina, sarrak berri gutxitan esateko gogoz. Bain zuzen, urte berriaren sarrera honetan aipatuko dugu ere, beste behin ere bizi kalitatea edota bizitzaren garestitzea, horixe bera erakutsi dute INEk Espainiako Estatistika Institutuak kaleraturiko datuek 2024ko datuen arabera Nafarroa 17 urte segidan Espainiar Estatuko bizi kalitatea handiena duen komunitatea da eta EAE 3. Errioxaren atzetik. Horixe bera neurtzeko adierazleetako bat kontsumoko prezioen indizea da eta aurten Espainiar Estatuak ere minimo historiko lortu omen du, uztailean 1,4 egin baitzuen. Bera, dena den Hego Euskal Herrian ere, bizi kalitatea izan arren honenetakoa, zerrenda honen arabera, KPIak gora egin du, pasaren urteko datuekin alderatuta, zehazki urteko tasa 2,2, 2,9 eta 3,3 artean kokatzen da. Bizikalitatea neurtzeko ezinbestekoa den datu bat ere bizitzaren kostua da. Alde horretatik, Hego Euskal Herrian gabeziak daudela agerian utzi dute datuek. Pasadean 2025ean Espainiar Estatuan oro har KPIak behera egin du. Uztailean minimo historikora iritsi, 1,4 egin zuen behera hilabete hartan. Baina Hego Euskal Herrian gora egin du KPIak, azaroko datuek erakutsi dutenez Euskal Autonomia Erkidegoan urte arteko tasa 3,2 kokatu da, eta Nafarroan ere 2,10 igo da urte arteko tasa 3,3 kokatuz. Hala, bizitza garestutu dela esan daiteke Hego Euskal Herrian. Horren erakusle da Labek Iparregoa Fundazioaren bitartez kaleratutako ikusmiran 22 txostena, honek Nafarroako lan baldintzak eta bertako biztanleen bizi baldintzak aztertu ditu. Ikerlanaren arabera, udan kontsumorako prezioen igoerak gora egin du, udaberrian 2025 hasierako datuek behera egin ostean. Uztailean
urtarrilean, Nafarroako KPIa 2,7an zegoen, 2021eko datuetatik oso urrun. Testuinguru horretan gogoran izan behar da, KPIak oinarrizko produktuen garestitze eta merketzean eragin zuzena duela eta ondorioz bizitzaren kalitatean. Ikusmiran 22 txostenak besteak beste KPIaren azkundean neurtu du, horretarako 2024 eta 2020 urtean arteko alderaketa eginez. Lau urteko tartean, oinarrizko produktuek esponentzialki egin dute gora. Ogiak adibidez, 1,6 puntu egin zuen gora 2024an aurreko urtearekin alderatuta, 2020tik 27,1eko azkundea jasoz. Beste adibide bat, behiarakiak 2020ko metatuarekin alderatuta 27,7eko igoera jasan zuen. 2024an aurreko urteko KPIarekin alderatuta behera egin zutenak badira ere, naiz eta 2020ko metatuarekin goraekin prezioen goranzko joera bat dagoela berretxiz. Arrain fresko eta izoztuak 29ko igoera izan zuen lau urtetan, arrautzek 57,6koa, esneak 41,2koa eta esnekiek 27,6. Deigarriena, olioak eta koipek izandako igoera da Nafarroan 2024an lau urte lehenago baino 100,3 gehiago garestitu ziren produktu horiek. Iparrekoa fundazioak kaleratutako ikusmiran 22 txostenak beste datu deigarri bat utzi du agerian. Soldatek eta KPIak ez dute igoera parekatua mantentzen. Grafikek erakusten dute KPIa maila basuetan aurkitzen zenean ohikoa zela soldata igoerak adostea honen gainetik. Hala ere 2020an bizitako hiperinflazio garaian soldatak oso azpitik eguneratu ziren bizitzaren garestitzea baino proportzio txikiagoan. Dena den azken bi urteetan KPIarekin bat datozen soldaten igoerek ematen ahalegindu dira, zertxo bait eguneratuz naiz eta oraindik ez diren nahikoa bizitzaren garestitzeari aurre egiteko. Metatutako KPIa kontuan badugu, langile klaseak ez du erosahalmena berreskuratu, soldata igoerak ez direlako KPIaren igoeraren mailara iritsi, naiz eta esan bezala galera baretu aldiza. Garestitzeak kaltetu duen ageriko beste kolektibo bat ere, pentsiodunak. KPIa maila basuetan zegoenean, pentsioak haren gainetik eguneratu ziren ere, soldatak bezala, baina inflazio maila altuetara iritsi zenean, ez zen neurri berean eguneratu. Ikusmiran 22 txostenak agerian utzi du, 2011tik 2024 Nafarroako pentsiodunen erosteko ahalmenaren galera iraunkorra eta etengabea izan dela. Urte honetarako pentsioek 2,7ko igoera izan dute bizitzaren kostuari aurre egiteko, gutxi gora bera urtean 570 euro gehiago izango dira batez besteko erretiro pentsioa dutenentzat, eta sistemako bestelako pentsioak alarguntasuna edo zurtasuna baitan hartzen dituztenak besteak beste, urtean 500 euro inguru igoko dira. Pentsioak KPIarekin parekatzea aurrera pauso handia denarren, argi dago aurtengo igoera ez dela nahikoa izango Hego Euskal Herrian ez da Espainiar estatuan ere mailan ere ez. Euskal Autonomia Erkidegoan KPIa 3,2an kokatzen bai da eta Nafarroan eta estatu mailan 3an. Produktuen garestitzera itzuliz ikusmiran 22 txostenak Nafarroako prezioen igoera iraunkorra agerian utzi du esan bezala, eta Euskal Autonomia Erkidegoaren kasua ez da desberdina. KPIak Nafarroan baino 0,2 gehiago egin baitu gora. Espainiar estatuko datuak gainditu ditugu Euskal Autonomia Erkidegoan, estatuan 2025ean azkunde 3koa izan den bitartean, Euskal Autonomia Erkidegoan 3,2koa izan baita. Eustaten arabera lurraldeka Bizkaia izan da produktuen garestitzea handiena, prezioek 3,4 egin dute gora, eta Araban 3,3 puntuko azkundea pairatu dute. Gipuzkoa izan da estatuko batez besteko gainditu ez zuen foru aldundi bakarra, 2025ko azaroan, 2,9 mantendu delako kontsumarako prezioen indizea. 2025ean Euskal Autonomia Erkidegoan prezioen garestitzea handiena jaso duten sektoreak energia, elikagaiak eta ostalaritza izan dira. Ostalaritzak 5,4ko igoera izan du azaroan, pasaden urteko tarte berdinarekin alderatuta, etxe bizitzak, jurak, argindarrak, gasak eta bestelako erregaiek
horiek 5,2 igoera izan dute, eta elikagaietek eta alkoholik gabeko edariek 3,7 garestitzea. Edari alkoholdunen eta tabakoaren prezioak ere gora ekin du, pasaden urteko garaiberarekin alderatuta 3,1 garestitzea. Eta horrez gain garraioak 2,6 igoera izan du, medizinek 2,4, komunikazioek 1,7 eta isiak eta kulturak 0,5. Nafarroan berriz, pasaden urteko uneberarekin garestitze handiena izan duten produktuak, alkondun edariak eta tabakoa izan dira, 5,1 prezioen igoerarekin. Ostalaritzak 5,5 hazkundea izan du, eta etxe bizitzak urak, argindarrak, gasak eta bestelako erregaiek 4,7. Etxe bizitza kasu guztietan errepikatzen den sektorea da. Idealistaren datuen arabera, hazkundea etengabea da azken urteetan, alokairuko etxe bizitzen errentek gora egin dute Hego Euskal Herri osoan. Nafarroa da, garestitze handiena pairatu duen lurraldea, 5,6 egin dute gora alokairuek. Euskal Autonomia Erkidegoan berriz, 3,8 egin du gora alokairuak, lurraldekoa Bizkaian 4,5 da, Araban 4 eta Gipuzkoan 1,9. Datu hauek nabarmenduta, esango dugu baita ere, besteak beste, dieselak, igoera askotaz hitz egin dugu, baina dieselak, gasoleoak berantz egin du. Baina, bueno, Joseba, zurekin hasi nahi dugu, gaurko analisi maila, zehazki galdera tekniko batekin, klasean izango bagina bezala, urte hasten dugunean nolatan garestitzen da bizia? Bueno, nik uste dute ulertu behar dela enpresa askok erabiltzen dutela urte hasiera ere kasu askotan prezioak moldatzeko, eta horrek ere askotan ekartzen du urtarrileko presiona. Normalan abendua itxi egiten dira balantzeak, eta pixkat horren araberan egiten dira moldaketak, eta horrek askotan ekartzen du urtarrilekoa. Egia da ere, askotan merkealdiekin ere koinziditzen duela, lehenengo fase honetan, baina ja merkealdia bukatuta eta gero ja fase berrian kokatzen gara. Uste, hortik ez horrela galdera, ezta? Bai. Hor ere, ezazki, aipatu ditu bereziki elikagaiak ala etxe bizitza garestitu egin dela, baina aldi berean ineren arabera bizi kalitatea hobetu egin da, KPIak izan duen jaitsira dela, eta ez dakit nola da hau posible? Bueno, nik ez dakit egia esan bizitza kalitatearen inguruko azterketa horren berri zehatza ez daukat, baina bai KPI-ren inguruan eta bizitza kostuaren inguruan gertatzen ari daren inguruan, ez? Eta nik uste dut benetan gertakari edo realitate gordina dela eta larria dela, ez? Nik uste dut 11 datu bota direla, eta nik uste dut kasu horretan ere, entzulek ere ulertzeko, nik uste dut ez baian jarri behar dugun gauza bat, ulertu behar da KPI-a dela eros boltsa bat, ez? Nolabait horren arabera ponderatu egiten dana, orduan elikagaie pixu bat dakate, etxe bizitza beste pixu bat, energiak, kontua da, kontuan hartzen baldin badugu, adibidez, ineberaren datuen arabera, elikagaiak azkeneko 6 urtetan 1,76 igo dira. Baina bitarte horretan, KPI-ren poltsa ez da horren arabera ponderatu. Hau da, horrekin zer esan nahi duan. Soldatak ez baldin badira igotzen portzentai berdinean, eta gerikoa da ez direla portzentai berean igo, zeren kasu honetan demagun, portzentai berdinean igotzeko esan nahiko luke, 1.500 euro irabazten duen persona batek, 2019 honea pasatu beharko lukela 2.200 euro kobratzea. Hori ez da gertatzen. Orduan, ze gertatzen ari da? KPI, adibidez, elikagaiak etengabe goruntza doazela, baina KPIak kalkulatzen dugunean, ez gaude konturatzen ari, hori geroz da gehiago ponderatu beharko genukela, gure eros poltsan geroz da pixo handiagoa duelako, ez? Eta uste dut, mantentzen baldin badu, orain bota den informazioetan, azkeneko 2 urtetan lortu da orokorrean soldata KPI-rekin parekatzea. Baina oraindik ere oso urruti, elikagaiak, energiak edo etxe bizitzak adibidez izan duten igoerarekin alderatzen baldin baditugu. Eta nik uste dut horrek ekartzen ari dela, lan eta bizi baldintzen kaskartze bat, lan baldintzen ulertuta
erosa almenarekin lotuta. Horre, hain zuzen, soldata eta KPI-aren, soldata, pentsioak eta KPI-aren parekatze hori egiten badin badugu, ez dakite, Ainhoa, honen aurreko defentsa mekanismak zeintzuk lirateke, akaso lan hitzarmen propioen sustapena? Bai, hori beste, iduritzen zaidana da, momentu honetan hori motz gelditzen dela, gauza asko gainditu egin direlako edo atzean gelditu direlako. Esan nahi dut, lehen KPI-a handitzeak erakusten zuen, Josebak esandakoarekin batera, erakusten zuen hazkunde ekonomiko bat zegoela, eta hazkunde ekonomiko hori itzultzen zen politiketan, soldatetan, itzultzen zen ekonomia handitu egiten bada, hasi egiten bada, beraztasuna sortzen badugu, ongizatea sortzen dugu, eta hori guztien hobe behar ez da, eta hori aspaldian gelditu zen atzean, ez? Nik uste dut hori atzean gelditzen ari zala, 2008an hori gainditu egin zen, eta COVID eta gero, desde luego ez dugu horrelakorikan ikusi, eta nik ez dut uste berreskuratuko denik, ez? Eta lehen Josebak esaten zuen bezala, urte hasiera koinziditzen du, enpresak bere prezioak edo eguneratzen dituztela, eta hitzarmenen bidez, soldatak ere eguneratu egiten dira, baina hori orain ez du bata bestearekin bat egiten, ez da gutxiagorikan ere. Eta gero, konturatu behar gara, IPC-ak balio dezakela soldata egokiak gaurkotuz, soldata almeman mantentzeko, baina hemen ikusi behar dugu ere soldata hirugarren mailako soldatetan IPC-aren igoerak ere ez duela ezer konpontzen, ez? Orduan, esan nahi dut, basauden mekanismo batzuk, basaudela egoera batzuei erantzuten ziotela, hor sortuak eta pentsatuak zirelako, eta nik ez dakit momentu honetan, zenbateraino betetzen duten beraien funtzioa, ikusten ari garelako soldata igoerak lortu arren, soldata almena galdu egiten dela, ez? Orduan, nik ere hemen iduritzen zait, eta badakit askotan esaten dudala, baina adierazleen auzi hori daukagu. Neri bizitza kalitatea handitu dela esatea, segun eta nola neurtzen duzun bizitza kalitatea, eta segun eta nor hartzen duzun bizitza kalitate horren sujeto unibertsaltzat. Ze pobrezian dagoenaren egoera aukertu egin da, Caritasen azken ikerketaren arabera, eta geroz eta jende edo kolektibo zaurgarrien fragmentoa handitu egin da. Hau da, pobrezia ez da handitu Euskal Herrian, baina prekaritatean bizi den eta erosalmenarekin hilabete bukaerara bere oinarrizko beharrak beteta iristen denaren kopurua bai jaitsi egin da. Orduan, nik uste dut adierazleak niri adibidez KPI-a ez bat ere gustatzen, baina gainera utzi du izateari bere garaian adierazten zuen hori neurtzeko gauza bat. Batetik, ez da ongizatean itzultzen, geroz eta gutxiago iristen da langileen gana, baina gero KPI-a hartuko dugu ontzat gerra mundu batean sartzen ari garenean, gogoratu KPI-ak berdin-berdin neurtzen duela, ez berdin neurtu, baina KPI-aren barruan sartzen da gerra industria eta sartzen da bizitza sostengatzeko beharrezkoak diren gauzak, ez? Orduan, ni behin eta berriro adierazleen auzira joko nuke. Hor, baitare, bizitzaren garestitzaren testu inguruan, horre pentsioak ere gaurkotu egiten dira urtero, baina Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak ederki asko horitarazten digute eta aldarrikatzen dute, beraien pentsioa izan beharko lukeela lanbide arteko gutxieneko soldataren parekoa. Horregatikan, jakin nahiko nuke, Ainhoa, ez dakite, pentsioa ze zentzutan planteatzen da. Pertsona batek erretiro hartu ostean osagarri bat izango balu bezala? Nik uste dut, pentsio historikoki da, ekoizlea izateari edo, produktiboa izateari guztien diozunean, zure bizitzarekin aurrera egiteko ematen dizuten daukasun diru sarrera. Hau da, diru sarrera ziurtatu behar zaio jendeari eta are gehiago merkatuaren gizarte batean bizi garenean. Lortuko duzu produzitzez eta gero produzitu duzunari esker edo. Diru iturri bat da, nik horrela ikusten du ziurtatu egin behar dela, modu batean edo bestean. Kontua da, horrek geroz eta gutxiagori ziurtatuko diola bizitza kalitate bat
hori aldatu duten mekanismoan, hori aldatu duen lan merkatu batean sartzen ari garelako, edo sartuak gaudelako aspalditikan. Eta gainera, eskema horretatik kanpo gelditzen ziren, etxean lanean aritu ziren emakume guztiak. Orduan, ez dakit oso ondo ulertu dudan zure galdera, baina pentsioa da, diru iturri bat, produzitu edo ez produzitu, biztanlea gara, herritarra gara, langileak gara, eta lanak horretarako aukera eta eskubidea sortzen digu. Eta, nire ustez bere bideragarritasunan kokatzen bada ere beti eztabaida, kokatu beharko genuke bere funtzionaltasun eta bere helburuan. Eta egia da, pobreziaren datuak erakusten dutela, pobrezia gutxien dagoen, edo pobrezia gutxien duen kolektiboa pentsionistak direla, zergatik badagoelako babesten dituen sistema bat. Momentu honetan berriro diogu oso desorekatua eta kolektibo oso zehatzak asetzen ez dituena, batez ere, emakumeak, alargunak eta pentsio gutxi dituztenak, eta, klaro, lehen iristen zinen jubilatzera, enplegu batean bizitza osoa egin ondoren, baina orain, langabezi luzearen kolektibo nagusia 55-tik gorakoak dira, horiek ere pentsio arazo nabarmena izango dute, eta daukate momentu honetan. Ez dakit erantzun dizudan, ez? Baina, ustez da, diru iturri bat, aberastasuna banatzen duena, guztiz zilegia eta guztiz beharrezkoa. Hori ere, replanteatu daiteke nola egin, baina ez egon behar duenik. Baten txiki bat egin barra dugu, dagoeneko goizeko bederatziak genditu ditugulako, eta esango dugu Donald Trumpek titularrak pilatzen jarraitzen du, Fordeko langile bat iraindu du, astearte honetan Detroiten autoen fabrikatzaile zehazki, Forden Detroiten, autoen fabrikatzaileak Jeffrey Epsteinekin dituen loturak oroitarazi eta pedofiloen babeslea deitu ostean. Saloa Badiola, egunon? Egunon, Pegi, eta egunon antzuleok, bai ala da, isa sare sozialeko zenbait kontutan zabaldutako bideo batean Trump ikusi daiteke oinez, langile batek aparkalekutik aipatutako esaldia oihukatzen dion bitartean. Agintariak erdiko atzamarra atera eta behin baino gehiagotan fuck you errepikatu zion. Langileak de Washington Post egunkariak egindako elkarrizketa batean adierazi duenez, Trumpi oihu egin ostean lanetik kanporatua izan zen. Etxezuriak agintariaren erreakzioari buruzko kontsultei erantzun die orain, eta esan du egokia izan zela Trumpen jarrera. Honetaz gain, esan beharra dugu baita ere, azken orduko albiste daukagula, giza eskubideen behatokiak esan duela, aukera bat galdu dela, segurtasun ereduari buruzko eztabaida lasaia zabaltzeko zehazki, giza eskubideen behatokiak kritikatu du Ertzaintzaren kontrol eta gardentasun batzordeko izendapen berriak, bere esanetan aukera bat galdu da, segurtasun ereduari buruzko eztabaida lasaia zabaltzeko, zehazki, aipatu genuen urte bukaeran, poliziaren kontrol eta gardentasunerako batzordeko izendapen berriak egongo zirela, eta hainbatek utzi egingo zutela, bain zuten honen inguruko oharra argitaratu berri du giza eskubideen behatokeak, eta une honetan badauneko naiz.eusek jaso du, geroxiago ere, sakonduko dugu honetan, baina egunaren nondik norakoak ere aipatu nahi ditugu, eta horretarako gurean da, Itxaso Leon, egunon? Kaixo, egunon Pegi eta egunon entzulei ere. Asteazken honetan txotx denboraldiaren hasiera jarraituko dugu zuzenean Petritegitik, Euskal Pilota Federazioak emango dio abiapuntua. Hori aipatuta, beste hainbat aurre ikusten ditugu politikaren ildotik. Esaterako Lakuako etxebizitza sailburuak eta Eudeleko presidenteak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako udaletako alkate eta zinegotzian formakuntza saioari ekingo diote gaur. Donostian EH Bilduk prentsaurreko askatuko du hotzaren aurkako baliabidei buruz, Bilbon buelta eteteagatik akusatutako 3 pertsonaek deklarazioa emango dute eta kanpoaldean babes elkarretaratzea egingo dute. Baionan prefetak agerraldia egingo du. Gasteizen emakumeak zientzian ekimenaren 10. edizioa aurkeztuko dute Marea bizia gara lelopean. Gai ekonomikoei dagokienez, Euskadiko sindikatu medikoak elkarretaratzea deitu du gaur eta bihar deitu dituen greba egunen arira. Arratsaldean manifestazioa egingo dute Iruñan. Eta gaur eta bihar ere Bizkaiko eraikin eta lokalen garbiketako
langileek greba egunak deitu dituzte Ela eta Laben eskutik. Beste kontu bat, gaur goizeko 11etan Labek agerraldia egingo du Bilboko etxebizitza komunitarioen barruan lan esplotazioko sare matxista eta arrazista bat salatzeko. Arlo honekin amaitzeko, arlo ekonomikoarekin amaitzeko, Mikel Torres, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakari ordea Konfekopekin bilduko da. Eta munduan Marco Rubio, Ameriketako Estatu Batuetako estatu idazkaria, Danimarkarekin bilduko da gaur Groenlandiaren inguruan aritzeko. Kiroletan Alabes Raioren aurka arituko da gaueko 9:00, Afrikako koparen baitan semifinaletan Senegal, Egipto eta Nigeria, Maroko izango dira aurkari. Saskibaloiko Women Cupen Gernikak Villanov Dask izango du parean, eskubaloian berriz Betionak Valladoliden aurka. Eta kulturatik emango diegu amaiera aurkara ikuspen hauei. Billy Wilder Anatomia de un genio liburuaren aurkezpena egingo dute Euskadiko Filmategiaren proiekzioaretoan Tabakaleran, eta azkenik Baxurako arrantza txokoa inauguratuko dute arratsaldean Donostiako Euskal Itsas Museoan. Ados, guzti hauekin geldituko gara. Eskerrik asko Itxaso. Gero arte Pegi. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidi dagokienez, bada nabarmentzeko jazoerarik, Zaloa? Arazorik ez momentu honetan, Pegi. Seguraldiaren nondik norakoak ere jasoko ditugu, baina lehenik eta behin esango dugu, gaurkoa izango dela, edo behintzat aurre ikusten dela iparri xurian egun eguzkitsua izan daitekela, naiz eta oraingoz behintzat zerua lainotua daukagun. Une honetako temperaturei dagokienez esango dugu 13 gradu dauzkagula Baiona ala Donostian, 12 gradu Donibane Garazin, 11 gradu Maulen, 10 gradu Bilbon, 6 gradu Gasteizen, euri apur bat ere daukagularik bertan, eta Iruñan une honetan 9 gradu. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ribarluzeak. Lasaietik jarraituko du eguraldiak asteazken honetan ere, naiz eta egunaren lehen zatian pitkin bat giro nahasiagoa izango dugun. Goizean erdi mailako hodei asko agertuko da bereziki lurraldearen ekialdean, eta bertan ez da baztertu behar tantaren botatzea, euskeria izango da ere eta gehienean ateri utxiko dio. Gainera goizean zehar ostarteak nagusitzen joango dira eta oso eguraldia atsegina nagusituko da. Eta arratsaldeko ordu askotan ere horrela jarraituko dugu, hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira. Giro lasaian nagusituko da eta orokorra mitzate ez da euririk egiterik espero, naiz eta azken orduetan bereziki lurraldearen barnealdean hodei trinkoagoak agertuko diren eta bertan ez den baztertu behar euritantaren bat botatzea. Haizeak egotik joko du goizean eta oraindik bolada bizi batzuk utziko ditu. Arratsaldean hego-mendebaldetik finkatuko da, baina indarra galduko du. Temperatura minimoak eta maksimoak antzeko baloretan jarraituko dute. Minimoak 5 eta 14 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoak Kantauriar isurialdean 13 eta 17 gradu bitartean eta hego isurialdean 10 eta 16 gradu bitartean. Temperatura freskoenak ohikoa den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira. Altuenak aldiz kostaldean. Informazioaren aria. Euskal Herriko antzokietara kakadator. 24. korrikaren ekitaldi kultural nagusia. Bilatu gure agenda korrikaren webgunean. Euskara gara. Urtarrilaren 18an San Antontxu Mungia. Mungiako merkatarien eta ostalarien elkarteak Euskadiko txorizoen eta odolosteen lehiaketaren 28. edizioa antolatu du Andramarin. Adi nobedadei. Ordu batean dastaketa eta ordu bat aterdietan sari banaketa izango da. Ordu bietan txorizo onenen enkantea. Zatoz Mungiara. Eusko Jaurlaritzako merkataritza saiak eta Mungiako udalak babestutako ekitaldia. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria naiz irratian. Goizeko 9:00 eta 9:00 hemen jarraitzen dugu naiz irratiko informazioaren arian, analisi mailaren tenorean, gaurko honetan, Aino Etxaide eta Joseba Pramatxekin, eta bixi bada ere, aipatu nahiko genuke, ea zuek ere nola ikusten duzuen Trump asko hitz egiten gabiltza hasi berri dugun aste honetan, azkenekoa, bideo hori behatza erakutsiz langile bati eta izorra zaitez esanez,
Baina egiari zor, gaurko honetarako eta bihar ere albiste esanguratsu izango dena ere bada, Groenlandiako edo eta Danimarkako lehen ministroekin bilduko dela etxe zurian, eta ez dakit, sortu den edo bizi dugun testu inguru honi buruz galdetzea gustatuko leitzaidake, sentipen bat daukat Donald Trumpen jarrera honen baitan aski lotuak daudela gaur egun bizi ditugun arazo asko, hau da Trumpen erakustaldi honen baitan badagoela Espainiar estatuan eta Euskal Herrian ultraeskuinak izan dezakeen joera, subirautza, bai gurea, bai Groenlandiakoa, politikarekiko jarrera ere bai, bere jarrerak imitatu egiten direlako esaterako askotan Espainiar estatuan. Beraz, honi buruzko ikuspuntua ere jakin nahi dugu. Ea, nola ikusten duzuen hau, Joseba? Bueno, nik uste dut, behintzen nik ere hori oso sensazio ez dakite kontrajarria dira, baina fuerteak baditut, eta justo zo bertan horri buruz idazten nuen aritxoa, zehazki Trumpen politika ekonomikoaren arira eta gertatzen ari den guztiaren arira, nik uste dut benetan jabetu behar dugula hamarkada luzeetan egon den mundu bat aldatzen ari dela eta parez pare dugula, ez? Nik uste, bigarren gerrate mundialaren ostean eraikitako errealitate guzti hori hankaz gora jartzen ari dela, nazioarteko zuzenbidetik hasita, baina nazioarteko zuzenbide horrekin batera bazegoen politika eta jardueran baldin bada publikoa eta politikoa ulertzeko ere modu bat. Eta nik uste dut hori, zuk esaten zuen bezala, zartatzen ari dela momentu honetan, eta posible dugula ikusi, Estatu Batuetako presidente bat, momentu batean langile bati, fuck off esaten diola, era berean, gaur bertan, bere idazkaria bilduko da Dinamarkarekin, esan ez Groenlandia nahi dutela beraientzat, eta bai horrela izango dela, ikusi dugu Venezuelan gertatu berri dagona, atzo bertan arantzelak iragarri zituen, 100% Iranen kontra, eta 2025 ere berdina gertatu zen, gainontzeko estatuen kontra, eta nik uste direla oso aldaketa handiak, oso aldaketa larriak, izugarrizko ondorioak dituztelako, eta ni bai uste dut eskatzen dutela ez bakarrik hausnarketa sakona, jabetzeko jarrera politiko eta ekonomiko hauen atzean benetako fascismo politiko eta ekonomiko badagola, eta horrek dituen ondorio guztiekin, baizik eta ere ikusi behar dugula, nola aurre egiten diogun, eta nola ez ditugun gertatzen ari diren gertakari guzti horiek, edo materialian gertakari guzti horiek nola ez ditugun erlatibizatzen, eta nola baitere, esaten den bezala, nola sortzen dugun, kordon, orain zaitetatzen ez, kordon, babes ingurune bat, ez? Adibide bezala. Nik uste dut, hitz egiten ari baldin bagara larritasun horretaz, naturalidade osoz ikustea Repsol bezalako enpresa batek, eta Josu Joni bat bezalako persona batek, alako persona batekin eta egin duen eta gero negozio egin nahi izatea, eta hori normaltasunez hartzea, nik uste dut ere oso larria delaz. Bai, ni gogoratzen dut eta Josebaren lerro berdinetik, nire guztiz ados. Iduritzen zait, begibiztetan ari dela bata besteari den atzetik erortzen, eraiki zen, bigarren mundu gerra eta gero eraiki zen guztia, ez? Gure begi aurretan, eta nik ez dakit neurtzen dugun, ez da gai izango garen hori neurtzeko ere, ez? Baina ikusten duzu nazioarteko arauak zeintzu diren, ikusten duzu ongi esate estatuaren printzipioak zeintzu diren, eta, bati bestera, eta ez da Trump. Trumpek irabazi duelako, iduritzen zait, asko atzetikan egiten ari dela, eta Trump da igual hori gehien irudikatzen duena, ez? Nire ustez, eta agian okerra dago, baina da, guk beti salatu izan dugu, botere politikoa eta ekonomikoaren arteko aliantza hori, neoliberalismoak eta papapakarritakoa, eta Trump da botere politikoa bereganatu duen botere ekonomikoa. Baina bera funtzionatzen du botere ekonomikoaren arabera. Berak bere eskuratu ditu
instituzioak eskuratu, baina ja ez da botere politikoak sistema politiko baten arabera, eredu politiko baten arabera, edo ez dakit zer botere ekonomikoarentzat lan egiten duen zerbait, baizik eta bereganatu ditu, eta botere ekonomikoak neurririk ez duen neurrian, Trumpek ez ditu, eta hori da estatu horretan gertatzen ari dana, ez? Eta hori mundu zabalera iristen ari da. Ez dakit, nik hori ikusten dut da, orain esan duguna, Josu Jon Imazeri lehendakaritza eman, eta Petronorren eskemen arabera herri hau gobernatuko balu bezala, ez? Eta, orduan, nik uste dut oso egoera, ez dakit nola esan, ez ezaguna da, baina nera berean baditugu elementuak, egoera zein den aztertzeko eta horren aurrean herri harresiak nola eraiki daitezken edo eraikiko ditugun egiteko, ez? Orduan, atzo eztabaidatzen nuen aspaldiko partez, ez? Burujabetza formala eta materialen artean, ez? Momentu honetan, eta esatezu, noski ni burujabetza materialaren beharraz oso argi daukat, noiz eta, bai, egoera honetan, baina Trumpek erakusten du formalak baduela muga batzuk jartzeko gaitasuna oraindik eta orain dela. Estatu Batuetan gainditu dira guztiak. Ez dakit oker nagoen, agian gehiegi noa. Baina iduritzen zait, ja ez dela aliantza bat, baizik eta botere ekonomikoren basatianak, egoera ekonomiko guztiz krisi batean dagoenean, boterea bereganatu du eta ez ditu inolako muga politikorik onartzen. Eta muga politikorik guztiak dira, Bigarren Gerra ostean ezarri zirenak. Orduan, kontua da nondik helduko diogun honi. Nire ustez gu baditugu oinarriak hori egiteko. Herri bat gara eta herri bezala, gure burua defendatu beharko dugu eta gure buruaren jabe egoera, baita egoera honetan ere izaten ikasi beharko dugu edo jakin beharko dugu, ez? Ni analisi geopolitiko oso bati erantzuten dion herri bilbide bat egitea, gehiegi kostatzen zait, gehiago joango nitzake behar ditugun herri harresi, herri burujabetza eta horiek eraikitzera egoera oso bortitz baten erdian. Biek ekarri duzu gurera izen propio bat, Josu Jon Imaz, eta egun hauetan ere galdetzen nabil inkestantzeko bat, ikusi genuen, horre aldarrikatu zela esaterako, Gazako genozideala eta kafi boikota egitea, historikoki ere bada, horre bedez eta mugimendua. Ikusita Josu Jon Imazek adirezitakoak, zer nolako negozio bideak izan ditzaken aurrerantzean, ez dakit, Repsol edota Petronor bere filialari egin beharko litzaioke boikotikan edo orain? Bueno, ni ez naiz animatuko maila personalean alakoak proposatzen, baina uste dut benetan olako operazio nazioarteko zuzenbide guztia urratzen duen operazio militar eta politiko baten ondoren, etxe zurian esertzea eta negozioa egiteko, irekita dagola adierazi ondoren, bakoitzak hartu beharko ditu neurriak horren arabera aritzeko, baina hau ez da bakarrik gutako bakoitzak egin dezakegunaren inguruan. Adibide bezala, Repsolek dirutzak jasotzen ditu, eta honezkero adibidez konprometitutak ditu, hidrogenoaren bai Bizkaian eta bai Tarragonan, proiektu ezberdinen inguruko diru laguntza izugarriak, bai Estatu Espainolaren gobernuaren aldetik eta baita ere Europaren aldetik. Posible da, hain zuzen ere, Trumpekin kolaboratzea eta era berean, erasotzen ari den Europa horren diru funtsak jasotzea negozioa egiteko. Nik uste olako eztabaida handiak mailaren gainean jarri behar genituela, gutako bakoitzak egin dezakegunaz gain. Ainoa? Bai, ez dakit. Egia da, gorputzak eskatzen dizula boikota egitea, eta egia da, norbera egoeraren aurrean ardurak bereganatzen ditu momentutikan arduratsuagoa dela egoera orokor baten aurrean, ez? Eragile izateko. Eramaten zaitu, ez? Zerbait gehiago egitera. Oinarrizkoena ere egiten ez baduzu, gero
parte hartzen duzu gutxi, ez? Aldaketa handiagoetan. Baina Josu Jon da Repsoleko CEO-a, baina izan da EAJaren buru, eta EAJak ez du desalatu, ez kritikatu, eta, bueno, txalotzetik oso gertu ibilia. Orduan, ez dakit Repsolek eta Josu Jonek zenbateraino behar duen Euskal Herritarren babesa eta gure parte hartzea bere negozioetan aurrera egiteko, baina badakite EAJ berri bere lehendakaritza hartzeko bai behar ditula bozkak, ez? Orduan, nik uste dut badaudela jarrera politiko batzu ja herritarreon babesarik gabe usteko agian gure aleginak indartzea eskatzen dutenak. Goizeko 9:20 dira, esango dugu, edo gogora ekarriko dugu, 2025 urtea bukatzearekin bat, Araba eta Gipuzkoak aurrekontuak onartu zituztela, eta horretarako ezinbestekoa izan da Elkarrekin Podemosen babesa. Honetaz zein gaurkotasun politikoa hitz egiteko, gurekin dugu, goiz honetan, Maite Gartzia, Podemos Euskadiko idazkari nagusiaren ondoko, egunon? Egunon denoi. Bueno, posible izan dira aurrekontuak Araba eta Gipuzkoan, honen trukean, babes honen trukean, zer lortu da, zer nabarmenduko zenuke? Vale. Nik guk uste dugu, lehenengo nabardura bat, zurekin bat dator gaza eta horri buruz, Ni horregon nintzen, jotzen di gainera oso barruan, eta bai esan nahi nuke, ni agian modu pertsonalean, baina edozer, egiten dugun edozer balio duela, naiz eta gauza txikiak izan. Batzutan beldurra dakagu boikota egiteari, baina egia da gauzak kalean eta boikota egin lortzen dirala. Segituan galdetuko dizut horri buruz, ez kezkatu Maite. Barkatu baina. Eta posible baldin baduzu gerturatu mikrofonoa apur bat mesedez, urrun daukazula, bai. Aipatzen gebiltzan, aurrekontuak Araba eta Gipuzkoan eta babesaren trukean zeintzuk izan dira lorturiko elementu nagusienak. Zer nabarmenduko zenuke? Egia da batez ere zaintzak, batez ere onurak gizartearentzako, gizarte gehiengo batentzako. Egia da hauek ez dira gure aurrekontuak, ez dira Podemoseko aurrekontuak. Podemoseko aurrekontuak izango balira beste modu batean eraikinak egongo ziren, ez? Baina egia da aspaldi erabaki degula, ez degula kejan gelditu nahi baizik eta ahal badegu zerbait lortu, onura batzuk lortu gure herritarrentzako hor egongo gea. Hombre, ez edozein gauza eta ez dugu ezer txarra sinatuko, baina hori da gure bidea, hori da gu bilatzen ari garena. Eta egia da, negoziaketan egon garela, bai Araban, bai Bizkaian, bai Gipuzkoan, eta hitz egiten badegu Gipuzkoan lortu genuen eta sinatu genuen lehenengo akordioa, eta hemen Gipuzkoan sinatu genuna, nik uste dut ona izan zala, batez ere hemen zaintzak jarri genitun mai gainean, konbenioak, erresidentzietako konbenioak eta eguneko zentroak, pertsona helduak, eta baita ere hor lan egiten dituzte pertsona, gure zaintzen gaituzten pertsonaen hobekuntzen alde hori egin dugu horretarako 10 milioi euroko aurrekontuko igoera eskatu genuen, bai? Hori alde batetik, eta gero baita ere bageneukan mínimo libre de disposición deitzen zala, kopago bat, hemen nahi genuela zan, errekurtso gutxi dituztenek beraiei lagundu. Eta honetarako 4 milioi euroko partida bat lortu genuen. Eta gero beste bat izan zen transporte publikoa. Ulertzen dugulako transporte publikoa sosteniblea izan behar dela, eta hemen bai lortu genuen izatea txikiak, osea adingabekoak 15 urte baina gutxiago zituztenak doainik izatea, baita ere beste 4. tramu bat mugi txartelan, eta hau da progresibidade sistema hunditzeko eta onura gehiago izateko hor baita ere sartu ginen, eta baita ere onurak 26 urte baina gutxi dituztenentzako. Hori alde batetik, eta horretarako bai
negoziatu genitun 2.000 euroko partida bat. Hori eta gero egia da, hemen aspaldi dakagula arazo bat zaintza forestarekin, guarda forestalekin. Eta beraiekin bildu gara beraiekin behin da berriz, eta eskaera asko egiten dituzte, eta bai ikusten dira, ez dira nahikoak. Ditugun baliabideak beraiengatik, baita suhiltzaileen gandik, baina ikusten ditugu ez dirala nahikoak, eta horren alde baita ere egin dugu, eta horretarako egingo da partida berri bat, 1.000.000 euro batekoa, eta alde batetik baliabide pertsonarentzako izango da, 7-8 langileen artean, eta gero ekipamendua eta materiala. Eta gero baita ere negoziatu ditugu beste enmienda partzial batzuk. Adibidez, 10.000 eurotan haunditu alardearen subentzioa eta beste gauza batzuk. Horre, hain zuzen, aipatzen zenuen, ez direla, Podemosen aurrekontuak, zehazki, esan duzu ere, ez duzuela kexan gelditu nahi, horre, aurrekontu hauek babestu bestean ezakit kritikarako edo kateatuago edo galtzen da horre askatasun puntu bat? Ez. Eta argi esaten dute, ez dugu ezer galtzen ulertzen dugulako bakarrik nahi genula. Argi izan da, ez dirala, gure aurrekontuak argi geneukan altzirala lortu onura batzuk gizartearentzako. Eta horren alde egin dugu. Gerturatu pitima gehiago mikrofona berri eskatuko izut, Vale. lasai. Egun hauertan ere zalapartan daukagu Gernikako estatutua, Mario Berratxen atzo kexu entzun genuen, seriotasun eskatuz, abenduan egon beharko lirateken eskuntzen eskuordetzea eskatuz. Podemosek egoera honetaz, zer nolako irakurketa egiten du? Bueno, egia da, egon behar zirala ja egindak eta ez daude egindak. Hori egia da. Egia da, guk ulertzen dugu, gu debate horretan ez gara sartuko, esan nahi dut. Egon behar dira, negoziatu dira, eta guretzako euskaldunentzako onurak ekarriko dituzte. Ez daigula gustatzen da hor sartzen den jokua. Hor sartzen dira, partido batzuk sartzen dira, nun beraientzako behintzat maigainean jartzen dena edo gu kanpotik ikusten deguna da nor maite du gehiago gure ikurriña. Eta gu horretan ez geha sartuko. Ulertzen dugu egon behar dirala, ulertzen dugu egon behar zirala eta ez daudela, osea paktua egia da, oraindikan ez dala burutu, baina ulertzen dugu burutuko dela. Eta horre, ezakit, ikusita Eusko Alderdi Jeltzalearen kexa, ezakit, egon daiteke, Juntzek egun duen posizio antzeko bat hartzeko naia? Ez dut uste. Ez dut uste. Uste geldituko dirala mehatxuetan, besterik ez. Baina hori nire iritsi pertsonala da, Junts eta EAJak ez dira berdinak. Eta politika egiteko modua ez da ere ez da berdina. Hor baitare, zehazki, Eusko Alderdi Jeltzalea, EH Bildu eta PS diskrezioz negoziatzen dabiltza estatutu berria. Ez dakit, nola ikusten duzu hau, Podemosek nahiko luke parte hartu eztabaida honetan? Bai, zergatik ez. Bai, egia, bai, zergatik ez gu beti defendatu dugu transferentziak egon behar dirala, gu baitare Podemosetik eskatu ditugu transferentzia horiek egitea, ulertzen degulako, gure soberania behar degula eta osakidetza, hezkuntza eta denak gauza guztiek badaude orain dela urte batzuk ja hemen eta oso onak izan dira laguretzako eta orduan ulertzen dugu geroz eta kompetentzia gehiago izatea guretzako baita ere onurak ekarriko ditula. Hor ere, bizi dugun testu ingurua ikusita, ez dakit, nazioarteko testu ingurua eta ikusita ere honek nola eragiten digun guri, publikotasun ere ekarri berko litzateke eztabaida hau edo bestelako erritmo bat eman?
Ez dizut ulertzen. Bai, bestelako erritmo bat, agian azkarrago, ikusita nazioartea zer nolako katramilatxu dagoen, gurean ere zer nolako eragina duen, bizi ditugun garai hauek. Ba, gero ez azkarrago asko sobeto. Nik uste dut gu moldatzen baditugu gure politikak hemen, guretzako asko sobeto izango da. Así que, bai, argi, gero ez da lehenago hobeto. Bestalde, Nicolas Maduro eta Cilia Flores baituta, munduaren ordena nola gelditzen da? Buruz bera, ez? Hor dakago mundua buruz bera. Bai, ulertzen dugu Trump eta Maduroarekin gertatu dana izan dela onartezina esango nuke ni. Nik ez dut esaten Madurok egiten duna eta Maduroren politikak ona edo txarrak diren, nik ez dut esaten hori. Baina ez dut ulertzen eta ez dugu ulertzen eta ez ditugu konpartitzen diru gerra hauek. Eta hau da, hemen gertatzen ari dana, diru gerra bat. Eta hemen dakagun gure politikak, gure nola esan, gure legeak, gure lege internazionalak hemen ez daude mai gainean, denak apurtu egin ditugu. Eta nahi gertatzen zaidana eta beldurra ematen didana da ez dala ezer gertatzen. Lehen esan didazutak kontran zer, eta honen alde edo honen kontra zeren egin du, jarraitzen egingo du beste leku batzuetak, bai Venezuelan, bai Kolombian, bai Groenlandian, ez dakigun non, eta zer. Eta eske hori da galdera, hori egin da gero zer. Ez gara mugitzen gea, naiz eta mugitu Europa ez du ezer esango. Hor behintzat mugitu dena bada Josu Jon Imaz, aipatzen genbiltzan lehen etxe zurian ikusi genuen, berriki petroleok oizpen handituko zuela iragarriz, jakineko genuke, Petronor edota Repsol, boikoteatu beharko lirateke? Hasierara bueltatzen, barkatu. Eta barkatu, bai. Lasai. Podemos bezala, agian ez nintzateke haina sarta izan beharrik, Baina egia da Gazan eta munduan gertatzen ari diren gerrei ez badiegu eragiten eta boikota erraminta on bata. Boikota egin beharko genuke? Ba, segurazki baiet. Edo Repsol publifikatu eta enpresa publikoa izatea? Ba, seguro baiet. Baina, bai, ni boikotaren alde, mobilizazioaren alde, edo zerren alde nago, eta baita ere gizartearekin. Hor berriki ere, European Left Alliancek Justice for Palestine ekimena abian jarri du, 1 milioi bat firma, Europar Batasuna Israel tratatua bertan bera gelditu dadin, aliantza honen baitako alderdiak dira, Podemos eta EH Bildu, jakine dugu, ekimen hau nola ikusten duzun, eta zeintzuk izan beharko lirateken honen sustengurako edo arrazoiak? Bale, ekimen hori ja oso denbora gutxi barru eramango da, eta egia da gu Podemosen hemen estatuan, uste dut, eskatuko dirala, ez dut ondo horiten edo 3.000 firma, edo 3.000 firma edo 3 milioi firma eskatuko dirala, estatu osoan, ez? Guri, eta hori ez du esan nahi, zatitu behar dara eta hemen batzuk eta beste leku batean beste batzuk, baina hor badago kopuru bat gu lortu behar ditugula sinadura horiek. Gu Podemosen aldetik, obviamente, horren alde egingo dugu, eta Aragonen egingo dugu ekimen bat. Zehazki ez dakit, baina denbora gutxi barru. Eta, klaro, zeren hor ILPN eskatzen danaren alde gaude, eta ulertzen dugu, bide bat baldin badago hori lortzea hortikan, gu hortikan jorratuko dugu. Hor bestalde, garain hasi hauetan, nasgarria izaten jarraitzen duena ere bada Espainiar estatuaren gobernagarritasuna. Zuk uste, noiz arte, iraungo du Sánchezen gobernuak? 3-4 hilabete gehiago. Hor, ezkezki, egoera horretan, zer egin behar da? Zer egin behar da 3-4 hilabete hauetan? Nik uste jarraitu behar dugula denok lan egiten.
gure etxeko lan asko ditugu egiteko. Eta ez degula astu behar inungo momentuan gu norentzako egiten dugu lan. Eta guk herritarrentzako egiten dugu lan. Bai hor dakagun beldurra da, eskuineko fortzuak sartzea. Baina, konfrontatuko dugu, egingo dugu aldeguna, hori ez izateko. Baina, bai guk, naiz eta hauteskundeen mamia horre egotea, jarraitu behar dugu lanean. Eta horren baitan ere, hauteskunde hoien baitan, jakine dugu, Ezker Konfederalak zer egin beharko luke, zer ikusi da, esaterako Extremaduran bagontzirala akordioak, Aragoin asko zailagoak izan dira, Sumar mugimenduak ala Podemosek zer egingo dute edo zer egin beharko lukete? Bueno, gu beti Podemosetik beti esan dugu, gu Ezkerren paktuen aldetik gaude, baina ez edozen moduan eta ez edozeinekin, argi esango dut. Zintzotasuna, egindako bidea, errekonozimendua hor egon behar da. Egia da Extremaduran gure emaitzak onak izan dira, naiz eta Extremadurako herrirako emaitza globalak ez dira onak izan, sartu delako geroz eta gehiago eskuineko fortzuak, baina bai ulertzen dugu lan egin behar ezkerreko fortzuak, ezkerreko partiduak egin behar degula ahalegin potolo bat, eskuinak sartzeko. Baina mamu horrekin ez da ere ezin dugu lanik egin beharrik, zeren gertatu zaigu beste batzuetan kontu hori, que viene lobo, eta gero ez dator, eta egiten ditugun gauza batzuk gero ez dirala ona guretzako. Horre, asteburu honetan ere, Arnaldutegi H. Bilduren idazkari nagusiak ere proposatu zuen lista nazional herrikoi bat sortzea, Hego Euskal Herriarentzat, proposamen hau nola ikusten duzu? Berari galdetu, gurekin ez du hitzein. Ados. Eta egia da, sintonia honan dakagu Arnaldorekin, De hecho, asteburu honetan sareko manifestazioan egon gara, eta berarekin, ni adibidez, nian egon nintzen, eta berarekin egon ginen ezketan. Hor bestalde ere, iragarri dute heldu den astean Imanol Pradales, EAeko lehendakaria Davoseko foroan izango dela. Zakit, hau jakinek zer eskatuko zenioke, ze etxeko lan jarriko zenioke? Pradaleseri? Bai, Davoserako. Momentu bat, zeren, eske apuntatu ditu batzuk. Etxeko lanak egina etorri zera. Bai. Bueno, eske, lehen esan duten bestela, guri ez zaigu gustatzen kritikan gilditzea, baina bai, kritikatu egin beharko dugu hau pixka bat, zeren ulertzen dugu politika ekonomikoak inolako zilegitasun demokratikorik gabe erabakitzea edo markatzen dituzten korporazioaren agenda izango da, eta hori ez dugu nahi. Agenda politika ekonomiko baten funtzean egon behar da, bai? Eta teknologia berriak eta jari buruz hitz egiten badute, perfecto. Baina ez agenda neoliberal baten barruan. Guzti hauekin geldituko era, Maite Gartzia, Podemos Euskadiko idazkari nagusiaren ondokoa, mila esker goizonetan gure estudiotara bertaratzeagatik. Mila esker zuei beti plazer bat. Bizi lasai. Ez diozu inori ezerta mostratu behar. Eukiko banu, argitasuna aukera azken momentu horretan maite dudan norbaiti zerbait esateko, sakontasun horrekin. Azken Kafea podcastean, heriotzari buruz hitz egiteko espazio seguru bat sortu du Urtzi Ugaldek. Ertz ezberdinak saiatuko gara ikutzen, heriotzaren ertz ezberdinak eta tabu ezberdinak eta denen artean biguntzen saiatu, Eta oraindik ere batzutan pentsatzen du, eskenik kostatzen zaita asko negar egitea sentitzen dut, Asteartero 6etan, Naiz Irratian eta ondoren webgunean eta podcast plataformetan.
Ea que hoxe mañá e sempre tenga calma. Iludunak izan nahi duzue? Bai ala bai! Bai! Gaur hemen Pompaires kripto txampon berria aurkeztu nahi dizuegu. Ez da kriptotxampon eskaintza bat. Pumpairez du izena eta ostegunero 6etan Naiz Irratian entzun alko duzue. Humorea, elkarrizketa, musika eta euskal komodia. Eta beste 11 kontu. Pumpairez umore ikuskizuna ostegunero Naiz Irratian eta Naizen YouTube kanalean. Ongi etorria. Benvinguts. Benvindo. Welcome Pumpairez ikuskizunera. Goizeko 10:00 gutxi eta aurrera egin beharra dugu, gutxinaka, aipatu ditugu gaurkotasuneko elementu asko, Gartziak nabarmendu digu, dutela kexetan gelditu nahi, galdegin diogu baitare estatutuari buruz, Gernikako estatutuari buruz, ostiral honetarako aurreikusia baitago abendutik atzeratu zen bilera hori, eta esan du, atzokoan, gobernu bilkuranen osteko prentsaurrekoan Maria Ubarretxena sailburuak akordio instituzionalak ezin daitezkela interpretatu, beraz ez dago argi, ostiral honetan eskuordetu beharko lirateken eskuditzekin zer gertatuko den. Abenduaren 16an eskuordeatu behar ziren 5 eskuduntzentzat. Halaber, bilera hilabete atzeratu arren deialdiak bere horretan jarraitzen du Maria Ubarretxena, gobernu bozeramailea eta autogobernu sailburua. Oraindik ostiraleko birilea airean dago, izan ere oraindiokan hitz egiten jarraitzen dugu eta gaiak ez daude itxita. Sailburuak bitariko kooperazio batzordea eremu ofiziala dela aldarrikatu du eta bertan hartzen diren erabakiek erregelamendu legala dutela. Bitariko batzordean hartu ziren akordioak ez direla akordio politikoak, akordio instituzionalak direla, hau da, bitariko batzordea erreglamentu batekin egina dago, legala da eta seriotasuna eskatzeaz gain, ezin daitezkela akordioen interpretazio pertsonalak gauzatu salatu du. Ez da serioa, da interes pertsonalen arabera akordio hoiek reinterpretatu nahi izatea. Badira hainbat aste, Maria Ubarretxena, Borja Suarez, gizarte segurantza eta pentsioen estatu idazkariaren jarreraz kexatu zela. Esan zuen ministroek baino gehiago agintzen zutela hainbat estatu idazkarik. Arazoak konpondu ote diren galdetuta, erantzun du akordioak errespetatu beharrekoak eta izaera instituzionalekoak direla. EAJ eta PSE gobernu bazkideen artean batasuna dagoela berretsi du. Hor, Ubarretxenak nabarmendu duen termino ere bada, seriotasuna, ezakit, orain galdetu beharko da, orokorki ere bada, serioa alote den, horrela ibiltzea Ainoa? Bai, hori nuen justo burua, seriotasuna, kontua da, eta ze arrazoirikan zaiola falta. Nik akordio politikoak ez direla interpretatzen, uste dut hori ez dela horrela. Akordio politiko bat lortzea, baina garrantzitsuagoa izaten delako normalean, akordio hori betetzeko egin behar den lan guztia, ez? Eta horretan, zorionez edo zoritxarrez oso trebatuak gaude. Baina, esan nahi dut, aurreikusi ziteken egoera bat da, ikusita hau dela azken 40 piko urteetako egoera, aurreikusi zitekeen adierazpenak egin ditu, baina esan beharko dute zer den gertatuko dena, ez? Lehen galdetu duzu, Juntzek hartu duen jarrera hartu dezaken, eta esaten zuen, ez naiz bere izenarekin ditu, esaten zuen Podemoseko kideak ez direla gauza berdina, Junts eta EAJ, baina batez ere ez daude leku berdinean, bata instituzioa gobernatzen ari delako eta bestea ez, orduan. Instituzio bezala, jaurlaritza bezala, Madridek berriro ere, bizkarra eman dizunean, jarraituko duzu Madriden bakarrik jokatzen, edo hasiko zara behingoz horri aurre egiteko Euskal Lurraldeetan jokatzen. Nik uste dut hori dela.
EAJak erantzun behar diguna. Ze Sánchez erortzen utziko du, baina beste gobernuan oraindikan eta saiako egingo da, baina borroka berdina izango da. Baldintza desberdinetan, baina EAJaren borroka berdina izango da. Guri borroka hori txiki gelitza zaigu eta beraiei ez zaio ondo ateratzen. Jokalekua Madrid bada ere, jokaldia Euskal Herrian antolatu beharko da, edo bederen 3 lurraldeetan. Orduan, ez dakit. Itxaron beharko da Pradales Davosetik etortzea eta argitasun pixkat ematen duen, baina ez dut uste. Egia esan, kasilla askoz gehiago gelditzen direnik, agortuta eta guztiz erreta dagoen bide honetan. Joseba? Nik uste dut ere ez dela serio, ez? Leheno, aipatzen nuen, bigarren gerrate mundialean ezarritako prozedura edo nazioarteko legedi guzti hori hankaz gora jartzen ari zela, nik uste kasu honetan guk esan beharko genukela 77an jarri zen estatu mailako legedi guzti hori hankaz gora jartzeko garaia iritsi dela. Zeren 50 urte beranduago, oraindik ere, betiko eztabaida antzu, faltsu, aspergarri honetan liatzean ikuste dut benetan nahiko lotxagarria dela. Eta lotxagarria da, batetik nik uste dut herritarrak dagoeneko nahiko akituta edo hitz erabili behar dugun, halako eztabaidetaz, transferentzien inguruko eztabaidetaz, etengabe atzeratzen diren eskuduntza horien atzerapenetaz, eta era berean ere EAJak egiten dituen antzerki hauetaz, bitartean, nolabait, funtseskoak adibidez herritarren lan eta bizi baldintzak hobetzeko funtseskoa diren eskuduntza batzuetaz inorkitze egiten ez duenean, ez? Eta aukera bakarra horri buruz hitz egiteko, nik uste dagoela leheno aipatu, ez? Leheno elkarrizketan aipatu eta galdetu duzun estatus politiko berriaren inguruan. Edo benetan hitz egiten dugun, ea burujabetza ekonomikorako ezinbestekoa diren bestelako, urras bat emateko aukera dugun, benetan parez pare hitz egin diezdeok egun estatu espainolari, edo bestela jarraitzen dugu sumisio egoera batean, estatu espainolak erabakitzen duen, noiz, nola, eta zergatik, ez? Baina lehen hitz egin dugunean, ez? KPIa eta gutxieneko soldataz eta guzti horri buruz, errealitate nabarmena da, gaur egungo estatus juridikoaren arabera, lan harremanetako euskal esparrua, bai pensioi dagokionez, bai negoziak eta kolektibari dagokionez, bai gutxieneko soldatari dagokionez, erabaki guzti horiek Madriden hartzen direla. Egia da, orain eztabaidagai dauden eskuduntza horietan badirela batzuk, zerikusia dutenak horiekin, baina gaur-gaurkoz oinarri nagusiak, esaten duana, bai pensioak definitzerako unean, bai gutxineko soldata definitzerako unean, bai negoziaketa kolektibari dagokionez. Guzti horiek zuzenean eragiten diotenak herritarren lan eta bizi baldintzei, ez daude hauzian, ez daude eztabaida momentu honetan. Eta eztabaidan jarriko baditugu, izan behar du, nik uste dut, burujabetza ekonomikoaren inguruko planteamendua eta nolabait eztabaida irekiz, eta hori nik uste dut bakarrik ireki daitekela, hain zuzen ere, estatus politikoaren edo eztabaida erabakitzezkoen inguruko eztabaidarekin uztartzen badugu. Goizeko 10 gutxi direla iaia, aurrera egin beharra dugu, gaurko zita batekin, gaur abiatuko da Sagardo denboraldia Gipuzkoan, Sagardun Partzuergo erakundeak antolatuta, Astigarragako Petritegi Sagardotegian, emango diote hasiera txotx denboraldiari eguerdi honetan. Ordu batzuk baino ez dira geratzen txotx saioari hasiera emateko Gipuzkoan Astigarragako Petritegi Sagardotegian irekiko dute aurreneko kupela ordu biak laurden gutxiago inguruan eta Euskal Pilota selekzioko ordezkariek izango dute lehen sagardoa dastatzeko ohorea edolontzi altxatu eta urteroko hitzek osen esanez gure sagardo berria. Dena dela, Sagardo berriaren eguneko ekitaldiak 12etan hasiko dira, Herribera Kulturretxean egingo duten prentsaurrekoarekin, bertan uzta berriaren nondik norakoak eta sektorearen azken berriak azalduko dituzte, eta dagoeneko, Astigarragan bertan daukagu Lander Martinez lankidea, Petritegi Sagardotegian bertan, gaurko egunean, Sagardoaren epizentro izango den txokoa. Egunon, Lander?
Egunon Pegi eta egunon entzule guztioi ere bai, aurreratu duzuen bezala, Petritegin egingo du Sagardo berriaren eguneko 33. edizioa, eta zuzen ere, hemen nire ondoan dut, Jon Torre gurutze alde, Petritegi Sagardotegiko komunikazio arduraduna. Egunon Jon, eskerrik asko hemen egoteagatik, zer moduz? Egunon, oso ondo, eskerrik asko. Pozik egongo zarete ez, ja beste urte batez, denboraldia astear dagoelako. Oso pozik egia esan, holako ekitaldia gure etxean izateatik, eta batez aurten guretzako urte berezia dela, Petritegi baserria 500 urte betetzeitu aurten, eta gure upategiko jatorri izan da, oso rau gaude eta oso pozik. Aurtengo sagardoaren gakoak ezagutzeko, ez? Jakineko genuke, aurtengo guztak badu berrikuntzarik, ez dakit, bertako sagarra erabili duzuen, ala kanpotik ekarritakoa? Bai, gu beti biltzen dugu bertako sagarra, jatorre diturako sagardoak ekoizte ditugu, eta lehen gurtian oso uzta ona espero zan, eta azkeneako pixkate kanpotik ekarri behar izan genitun, sagar batzuk, baina gure kasuan berrikuntza handina egoten da diversifikazioan, ez? Gu damazkigu urte batzuk sagardoa diversifikatzen, bai jatorri ditura barrun, ekoizten sagardo esango nuke tradizionalena, gero ekologikua, sagardo premiuna, eta sagar bakarrekuak, hau da, sagar mota bakarrekin ekoizten dian sagarduak. Orduan, hori jatorri dituran ditugu, eta gero aparte, diversifikazio aldetikan, sagardo apardunak ere ekoizten ditugu, sagarzukua, eta azkeneko berrikuntza bezala esango nuke, dia alkoholik gabeko aukerak, ez? Ekoizten egitea, sagardo apardun goxo batzuk, alkoholik gabekuak. Eta orduan, bixatoi, hori esango nuke, berrikuntza bezala. Gero helduko diogu pixka bat horri ere, ez? Atera dituzuen berrikuntza hauei, baina jakineko genuke ere, aurre ikusten duzuen, aurtengo denboraldian, jendea ibiliko nik ulertzen dut ere, jada erreserbak hartuta egongo direla, ezta? Eta, gogoz egongo zaretela, orain hilabete gorrak datozela, ezta? Bai, oain pixkat fuertena astea, ez? Eta bai, erreserba aldetikan, bazkau ja egun batzu, nahiko reserva dagoela, eta hemendik pixkat, bai gu eta bai beste sagardotegik eta sagardozaleak, eta elkartetikan gogoratzen du jendeak, sagardotegiak astian zari ikitzute, astelenetik igandera, maiatzetik aurre erikitzen degula, udaraldean, udazkenian, eta aukera dagoela sagardotegitzeko, esan du bezala, urte guztin da edozein egunetan. Egia da, urte osoan aukera dagoela, baina hilabete hauetan lan gehiago izaten duzu, ezta? Noski, honek dirua utziko du bai sagardo gehientzat, baita Astigarragan bertarentzat, ez? Inguruko herrietan. Bai, azkenen pentsatu behar dugu, sagardotegik aparte, jatetxi aparte, sagardotegiak upategia gehala, ez? Sagarreko ez ditugu gure sagastia azkau, produktu bat ekoizten dugu, saldu iten dugu produktu hoi, da gero dazkau, ostaleritzako negozio batzuk, sagardotegia, tabernak, edo ostatuak, ez? Da orduan, hoi dana, egia esan, bai gure herrin, eta bai inguruan, uzten duen, dakan ekonomian inpaktu bat, ez? Kaso hontan positiboa da, eta, lanpostu aldetikan, eta bertan ekonomia muitzea, ez? Orain, bai helduko digula apur bat teknikari, ez? Eta pentsatu dugun galdera bada, egia da azkenean, sagardoa kopuru handietan ekoizten denean, nola lortzen duzue hau ez gazitzea azkenean? Ez dut ulertu barkatu. Esan nahi dute, hain volumen handiak egin dituzuen sagardoa ekoizterakoan, nola lortzen duzu ez ondatzea, esan dezakegu zaporean ez, kutsu hori. Bale, barkatu, ez dut ulertu. Bai, azkenen, guk kopurua, gu ekoizte ditugu 1.000.000 bat litro inguru, produktu guztiak ekoizteko, ez? Eta azkenen gaur egun azkau, bai instalazio prestatu azkau, azkeneko teknologia dakau, eta gaur egun mantentza sagardua, batez hotzarekin, hotza oso garrantzitsua mantentzeko, porque azkenen sagardua produktu biziri da, ez zaio gehatzen, ez zaio zer botatzen gehatzeko, produktu naturala da, bizia dakana, eta modua egokia mantentzeko, bai urtean zehar, botilatzeko momentua iritsi arte, izaten da hotzalde batetik eta gero inertizazioa. Azkenen oxigenuak ez kaltetzeko sagardua, ez? Orduan gaur egun, ibiltzea teknologia horiek, sagardua egoteko ondo bai txotxian eta gero bai botilatzeko orduan.
Orain bai helduko diogula, aurreratu diguzu pixka bat ez, formatu desberdinak atera dituzuela. Aipatu diguzu, orain berriz aipatuko diguzu, baina nolatan eukitzen duten ideia hori ez? Ateratzeka formatu desberdinak, horien tartean alkoholik gabeko sagardoa. Bai, azkenengo pixkat, ikusten egan azkeneko urteetan da, gure sagarrak balio dutela sagardo naturalez aparte beste produktuak itia. Eta azkenen beste produktuak, hoi dia pixkat merkatuaren erantzun bezala ekoizten ditugula, ez? Pues alde batetik, sagardo ekologikuak, sagardo bereziaguak, sagarzukua, alkoholik gabeko aukera badala, eta gero, aipatzen genitun, sagardo apardunak alkoholik gabekoak. Hoi azkenian, pixkat, esaten guen bezala, gizarten ohituran pixkat horren erantzuna bezala datorrez. Bai alkoholik gabekoak izaten askotan, batek ezin dulako, dozer arrazoiengatik ezin dulako alkoholikean, eta beste batzu da gaur egun kontzientziangatik, ez? Bado jendia, nahi dula ondo pasa, nahi dula disfrutatu gastronomiaz, nahi dula disfrutatu sagardoaz, baino alkoholik gabe. Orduan alde hortatik, pixkat gu azkeneko 15 urteetan egian diversifikazioaren oinarria horti dator. Pixkat gizartaren azken aldaketen erantzuna. Ikusten dugu ez, kontsumo joeran aldaketa bat eman dela. Zuek gaien ikusten duzue, ez dakit, kontsumoa gora egin duela, ala bere egin duela ere, ikusten duzu aldaketa bat ere joeraren aparte? Bueno, nik uste aldatzen nahi diala, igual leno sagardua gehiago konsumintzen zen egunero, ez? Sagardo zale jendia, bentsatu ingurukoak, kultura hori dakana, maizago konsumitzen zula, ez? Oen igual gutxillo konsumintzen, gutxiagotan, baina, izaten da normalian, kuadrillan, familian, taldian, da, orduan, gu behintzat, azkenek urteetan mantentzen egia, ez da konsumoa, salmenta azkenean, aldatzen da, ez? Leno sagardo naturala asko edaten zan jendia etortzen zan eroste etxeako, eta gaur egun, online saltzen dugu asko ere bai, eta izatea gehiago, produktu diversifikazio hortan, pixkat esaten dugu, batian gutxillo saltzeana, bestetan gehiago saltzea, baina azkenek urteetan gu bintzat, gure ikuspuntuan bintzat mantendu iten da konsumoa. Orain egingo dizkizut pare bat galdera pixka garrazkatxoak izan daitezkenak joan, baina galdetu beharra dugu ez, jendea urtero kexatzen da, eroz eta garestiagoa dira sagardoiak. Ez dakit zuek, pasaden urtetik mantentzea pentsatua duzuen ere sagardoiko menua? Bai, hor azkenien gauza da gure sagardoteko menua tradizionala bakizuena, ez, oinarrizkoa, dala bakailau tortilla eta txuleta, ez da, hoi dia hiru produktu, hiru materia, asko hilo diala, azkeneko urteetan, eta orduan hor daude bi aukera, ez esango nuke, o mantentzea kalitatea eta prezio jotzea, o prezioak mantentzea kalitatea jetxita, ez? Orduan gu momentuz, saiatu izan dugu azkeneko urteetan alik eta gehien aguantatzen prezioa, baino pixkana iguerakin imarra daude. Eta hortene hilo ibar izan du deu, zergatek asatu bezala. Gure menuan oinarritzean produktuak oso asko garestitzen nahi dira, ez? Eta, gero aipatzi ere bai, gut jada mazkigula urte batzuk, beste aukerak ematen, gu dazkau menuak aragi gabekua, menu vegetarianoa, veganoa, porque azkenen, bado jendia, sagardotegiko giroaz, txotxeko giroaz disfrutatu nahi duna, eta ez aragi jalea. Orduan, hoi leheno aipatzen du bezala ez, gizartearen eskaerak, betetzeko asmoa dakau, bentsat. Aragia zare garela, sagardotegiko sagardoz aparte beste erregea, ez da, txuleta. Ez dakit, aurre ikusten duzuen orain beste krisirekin dugula, dermatosi modularra tartean, eta ez dakit hornitzailerekin adostu daukazuen zerbait, aurre ikusten duzuen ere, horrek arazoak eragin ditzakela aragi horniduran sagardoietan. Bai, momentuz, aurrek urteetan bai izan duzean igoerak, eta hauain, azkeneko behakin nitzein deunak, komentatu dugute, ez dagoela aurreikusia, behintzat, printzipioz udaralde arte behintzat ez dagoela aurreikusia igoerik. Bai, uste, jatorrian dela arazo asko, gero eta oferta gutxi odola eta demanda gehiago, ez? Orduan, momentuz, guk ez dakau aurreikusia, ilotzea berriz prezioa. Espero ezagun horrela izatea, guretzako ere, eta espero ezagun ere denboraldi bikaina izatea, Jon, mila esker tartetxo hau eskaini izanagatik, eta ondo izan. Bale, ez eskerrik asko zuei, da, etortzaitezela sagardoaz disfrutatzea, bai txotxeko garaian, sagardo berria probatzeko, baina animatu ere bai, udaran etortzea, udazkenia, porque garai politia ere bai, sagardoaz eta sagardoteko giroaz disfrutatzeko. Eskerrik asko. Agur. Mila esker, Lander, eskerrik asko sagardotegiko testigantza gurera ekartzeagatik. Gero arte.
Eta 2 minutu gelditzen zaizkigu bakarrik besterik ez, baina ez dakit Ainhoa eta Joseba zuek sagardotegi zaleak zareten edo, baina bueno, pixkat ere jakin dugu, akaso edo hausnartzeko elementu ere bada sagardotegia ere badela negozioaren parte, ekonomiaren parte, ostalaritzaren sektorearen parte. Jon Torrek esan du berak ekonomian eragin positiboa ere badutela, baina hor ere beti badaude elementu ezberdinak, kalitatea versus igoera, zer nolako intxaur mota era jartzen den, intxaur txikia edo intxaur handia, zakit, hau nola ikusten duzu, Joseba? Bueno, nik uste dute bai herri ikuspuntu batetik, eta baita ere ingurumenaren logika batetik, ez? Bertako produktuak eta garaian garaiko produktuak konsumitzea ona dela, eta nik uste dut hori kontuan hartu beharko litzatekela, ez? Nik uste dute, sagarrotegi garaia baino, igual ja urte gehiago ditudalako, eta orain gaur egun gutxiago egiten dut, baina bai sagardozalea naiz, eta uste dut, kasu honetan sagardoa bezala ez duela bestelako munduko preziorik, eta horren aldeko apostua egin beharko nukela, eta ekonomikoki ere baduela bere garrantzia gure lurraldean eta gure herrian. Ainhoa, minutu bat, bixi mesedez. Bai, ni sagardo zalea eta gainera Hernanin bizi ginenean ginen astean zehar joatekoan, baina eredu hori nire ustez asteburuko edo sagardotegi garaia eredua nagusitu zen, horrek bere alde ona eta txarra du, eta txarra beraiek esan dutena, baina asteburuetan kalitatea jaitsi egiten da, nik gutxienez horrela ikusten dut, eta astean zehar ez dakit, arazoa den astean zehar, edo sagardotegi 2-3 asko jota egiten direla gaur, lehen hori baina bastante gehiago egiten genituelako, eta nire kasuan desde luego arrazoi ekonomikoa da. Hauekin, geldituko era, Joseba Permatxe eta Ainhoa Etxaide, mila esker gurean izategatik. Eskerrik asko zuei. Zuei, ondo segi. Goizeko 10 dira, giza eskubideen behatokia kritikatu ditu Ertzaintzaren kontrol eta gardentasun batzordeko izendapen berriak, bere esanetan aukera bat galdu da, segurtasun ereduari buruzko eztabaida lasaia zabaltzeko. Itxaso Leon, egunon? Egunon behi egunon entzuleok, ala da, duela ordu bete kontatu dizuegu, eta horretan sakonduko dugu, abenduan iragarri bezala asteazken honetan hartu behar dituzte karguak Ertzaintzaren kontrol eta gardentasun batzorderako izendatutako pertsona berriek. Inolako kontrasterik gabe eta hermetismo osoz giza eskubideen Euskal Behatokiak adierazi duenez komunikabidei bidalitako ohar batean. Bertan gogoratu du abenduan legebiltzarrean aurkeztutako polizia kontroleko mekanismo independenteak, analisi konparatiboa eta Espainiako estatuan eraginkortasunez ezartzeko hainbat proposamen izeneko azterlanaren partaide dela. Azterketa horretan polizia egiturak zaintzeko mekanismoak jorratzen dira izan ditzaketen gabeziak. Azalduz Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan txostenak aztertzen du kontrol eta gardentasun batzordearen esku hartzeko gaitasuna txikia zela. Behatokiak ohartarazi du muga horiek batzordeko kidek beraiek adierazi zituztela legebiltzarrean egindako agerraldi batean. Txostenean aztertzen ari ziren arazo nuklearretako bat segurtasun sailaren osaera eta izendapena zen. Egiaztatu zuten batzorde hori ezin zela kanpoko mekanismotzat hartu eta beraz polizia erakundearekiko independentetzat hartu. Oso eztabaida beharrezkoa deritzo horri giza eskubideen behatokiak eta ekarpen eraikitzailea egin nahi dio. Hori dela eta beharrezko bideak prestatzea eta gizarte zibila antolatua zeregin horietan inplikatzeko prozesu bat antolatzea eskatu zuten. Jardun bide egokitzat jotzen dute esate baterako Kataluniaren kasuan, non gizarte erakundeek torturaren prebentziorako mekanismoan parte hartzen duten, gizarte zibilaren ekarpen aktiboa eta adosasun politikoa beharrezkoak direla gaineratu du. Plataformak legebiltzarrean egiaztatu izan du oso zaila dirudiela horrek gaur egun, baina horretarako ezinbestekoa dela eztabaidari lasaitasunez eta modu eraikitzailean aurre egitea eta ez liskar politikoaren parametroetan oinarritutako gai gisa. Uste dute momentuak ezinbesteko oinarri bati buruzko akordio zabalak eskatzen dituela. Oinarrizko giza eskubideen bermea eta errespetua euren ustez jarrera irekitzaile bat onuragarria izango litzateke inplikatutako eragile guztientzat eta jakina herritarrentzat segurtasunerako eskubidearen azken subjektu gisa.
Eta gogoratuko dugu urtebete igaro dela Iruñeko planetarioan sutea gertatu zenetik. 12 hilabete geroago itxita jarraitzen du, eraikina berreraikitzeko lanek aurrera jarraitzen duten bitartean. Suteak kalte material handiak eragin zituen 2,2 milioi eurorainokoak. Nafarroako gobernuak eta planetarioak kudeatzen duen NICDO enpresa publikoak azaldu dutenez, azpiegitura eraberritu eta zientzia eta astronomia divulgaziorako gune bilakatu nahi dute. Garrek besteak beste planetarioko kupula, tornamira proiekzioa eta 6. proiektore optomekanikoak kiskali zituzten. Txosten teknikoek jasotzen dutenez, keak eta sutean sortutako hainbat partikulak beste zenbait gune ere kaltetu dituzte. 2025ko irailean eta aurrian hondakinak kentzeko lanak egin ziren tornamira aretoan, horrez gain kupularen zati batzuk modu kontrolatuan eraitsi zituzten, alere peritu txostenek ondorioztatu dute ez dela beharrezkoa izango Iruñeko planetarioko dorrea eraistea. Planetarioa berreraikitzeko lanek luze joko dute oraindik eta bien bitartean ateak itxita jarraituko du. Eta hain zuzen, Nafarroako Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuak gida bat ondu du basogintza sektorean istripuak prebenitzeko, hori baita ez behar gehien izaten dituenetako bat. Azaroan, LABSK, Steilas, N, Txalde, Iru eta CGT LKN sindikatuek mobilizazioa egin zuten Iruñean salatzeko Euskal Herrian urtean 2 pertsona hiltzen direla sektore horretan, naiz eta langile gutxi izan arlo horretan. Zehazki Nafarroan 307 gizon eta 31 emakume daude basogintzako enpresetan lanean. Nafarroan 2025ean 2 istripu hilgarri izan ziren institutuaren datuen arabera. Horren arabera, basogintza da oraindik ere arriskutsuenetako bat eta lan istripuek ondorio larrienak dituzten. Nafarroan eta Araban mendien jabetza komunala da nagusi oro har, baina eragina txikiagoa da Gipuzkoan eta Bizkaian baino. Izan ere azken hoietan ustiategi pribatuetan aprobetxamendu azkarreko baso politika da nagusi. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eta trafikoari dagokionez aipatu behar dugu 2 ibilgailuren arteko istripua izan dela Bizkaia 6 Iruzazpi errepideko 13. kilometroan Leioan eta Erandioko norantzkoan. Errei bat itxi da eta autopilaketak sortu dira bertan. Gaurko eguraldiaren informazioa Iker Ibarluzeak dakar. Lasaietik jarraituko du eguraldiak asteazken honetan ere, naiz eta egunaren lehen zatian itximat giron hasixeagoa izango dugun. Goizean erdi mailako hodei asko agertuko da bereziki lurraldearen ekialdean eta bertan ez da baztertu behar tantaren botatzea, euskeria izango da ere eta gehienean ateri utxuko dio. Gainera goizean zehar ostarteak nagusitzen joango dira eta oso eguraldea atsegina nagusituko da. Eta arratsaldeko ordu askotan ere horrela jarraituko dugu, hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira. Giro lasaian nagusituko da eta orokorra mitzate ez da euririk egiterik espero, naiz eta azken orduetan bereziki lurraldearen barnealdean hodei trinkoagoak agertuko diren eta bertan ez den baztertu behar euritantaren bat botatzea. Haizeak egotik joko du goizean eta oraindik bolada bizi batzuk utziko ditu. Arratsaldean hego-mendebaldetik finkatuko da, baina indarra galduko du. Temperatura minimoak eta maksimoak antzeko baloretan jarraituko dute. Minimoak 5 eta 14 gradu bitartean erendituko dira. Maksimoak Kantauriar isurialdean 13 eta 17 gradu bitartean eta hego isurialdean 10 eta 16 gradu bitartean. Temperatura freskoenak ohikoa den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira. Altuenak aldiz kostaldean. Hauzi hauekin geldituko gara, eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko Pegi. Eta joan aurretik agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak, Inigo Asensio eta Goiuri Ezeitza, egunon? Egunon, Pegi. Bueno, zer moduz? Ondo esan beharko, egia esan astearen erdigunera ja iritsita eta gaur musika girotik edo onduko dugu bigarren kafe hau. Iñaki Gereño eta Lander Zalakain gurekin izango dira, Gere proiektua aurkezteko gaur lehenengo kantu, bideoklip eta proiektu xelebre askoa, xelebre berezi elektroniko ezoikoa aurkezteko eta ondoren gainera Leio Morea ere zabaldu behar dugu, Goiuri. Bai, Elu Jarrek atzo aurkeztu zuen webgune hau eta oso interesgarria iruditu zaigu, ze gu nazkatu gara pedagogia egiteaz. Eraz, uste dut oso baliagarria izango zaigula kontsultarako webgune hau eta bueno, azalduko dizuegu zer den, nola funtzionatzen duen eta zertarako erabili dezakezuen. Doinoetatik haratago podcastare ondu du Gartxotun zain letonak, guk bitartean, Juli, musikari eta abeslari lapurtarrarekin, baina soinu frogak egin eta haren lan berria, Eklore, behar bezala aztertzen dugun bitartean, beraz, hauxe, gaurko menua Pegi. Ondo, adi egongo bera orduan, mila esker. Eskerrik asko zuri. Eta gure partetik besterik ez, esan beharrekoak esan da, joateko tenore aldu zaigu, ondo segi, aio, egun polita izan. Naiz irratia.